Astapenean, jainoa ezeusetari eguinian ituen erua eta lurra. Eta lurraen moldegabea eta burua, eta ilunmeaien ondarren gain gurian, eta jainoaren espiritua ekarria en uren gaian. Eta jainoa erran uen ian bedi arguia, eta arguia eguina ian. Eta jainoa ikusi uen arguia ona ela eta berei ian guen ilunbeetari. Eta arguiari ienat eman ioen eguna, eta ilunbe iaua, eta arratzeti, eta goieti ireguina ian en egun bat. Jainoa erran ere uen horia ian bedi uren erdian eta ura uretari berez betza. Eta jainoa eguinian guen horia, eta hori gainalde ura, azpialdean irenetari berei ian dituen, eta hola eguinian gen. Eta jainoa horiari ienat eman ioen erua, eta arratzeti, eta goieti egunea ian bigarren eguna. Jainoa erran uen guero erupeo ura batera bilditela eta guerbedi lehiorra eta ala eguinianen. Eta jainoa lehiorrari ienat eman ioen lurra eta hurbilduei, itsasoa eta jainoa ikusi, ian uen ona ela hori. Eta erran ian nuen lurra ekarbetza belar zerdeak eta aia emanen dutena, eta guamu fruitu ekarrea emanen dutena ina bere motaren arabera fruitua, eta haren barnean aia ian bedi lurraren gainean, eta hori hola ianen, eta lurra ekarri gituen belar zerdea, eta aia ematen dutena ina bere motaren arabera, eta guamua fruitu ematen dutena, aiare uin ina bere motaren arabera, eta jainoa ikusi ian duen hori onaela. Eta arratzetik eta goieti eguin ian en hirugarren eguna. Jainoa, erran oen berriz ere eruo horian dian beitez, aguiak eta gaueti eguna berez, beate, eta balia beitez, seinaletza denboren egunen eta urteen geagutarazteo. Biztira beat eru horian, eta argui beaten lurra eta ala eguin ianen. Eta jainoa eguinian, ituen bi arguiaguik handi bata handiagoa egunari buruz jareotzat, eta bere atipeagoa gauari buruz jareo, eta iarra ere eguinian dituen. Eta eharrigian ituen eru horian lurraren gainera, argui eatenat. Egunari eta gauari buruz jariteena eta arguia ilun betari berez eatenat eta jainoa ikusi ian guen ona ela hori. Eta arratzeti eta goieti eguin ian en laugarren eguna. Jainoa erran uen berriz ure eman betzate arrain bilar eta hegaztina lurraren gainean eru hori tean. Eta jainoa eguin ian ituen arrain handiak eta urein bere motetan eman ituzten, abere bi eta iguitzen diren guia, eta eraztin guia egin bere motaren arabera, eta jainoa ikusi ian uen ona gela hori. Eta benediatu ituen erraten diotelarinera eta popula aiteste eta bete ekatzue itsaso gura, eta eraztina lurrean popula beitez. Eta arratzeti eta goieti eguin ianen borzgarren eguna. Jainoa erran uen berriz lurra eman betza abere biarein bere motaren arabera, aienda eta hierpear eta lurreo basaberea egin bere motaren arabera, eta holar eguin ian en. Eta jainoa eguin ituen lurreo basaberea egin bere motaren arabera, eta aienda eta lurreo hierpe guia beren motetan, eta jainoa ikusirian guen ona ela hori. Eta erran uen guionak eguin deagun gure itxura eta idurira, eta ian bea gurua guitasuna itxaso arrainen eta eru erastinen eta adereen eta lur guiaren eta lurrean iguitzen diren hierpe guien gainean. Eta jainoa eguin ian, uen guiona bere idurira, jainoaren idurira, eguin ian, uen eta eguin ituen guion uir eta emazteui. Jainoa benediatu ituen eta erranio tenbera eta popura aiteste bete gau erurra eta guen azpio. Ehar hauetan nausitasuna har haue itsaso arrainen eta eruo gastinen eta lurraren gainean giguitzen diren abere guien gainean. Jainoa erran dioten orainoguna, non emandar zuitzuetan lurraren gainean aitzen diren belar guia eta guamu guia ine bere aia bere uinekaren dutena, eguie ian ditena duen gazurri. Eta eman ditut lurreo abere guiei eta eru eraztin orori, eta lurrean giguitzen eta bi diren guiei ian deateenak beren azurria eta hola eguin ianen. Eta jainoa ikusi ituen bera eguin dituen guia,
eta hainitzona iren, eta goietik eta ratxeti eguin ian, seigarren eguna. Horreletan osatua ian iren erua eta lurra beren ederkailu guieuin. Eta gainoa, azpigarren eguneo osatu guen bererezu, ana, eta bere eguinari guietari, pausu hartu guen azpigarren egunean. Eta benediatu guen azpigarren egun gura, eta zaindutu gueneren hartan, guelditu, ian baitzen bere eguina guiti eguite otxat jainoa, ez deusetari atera gueneti. Horrelagoa dira hiru lurren etorria, ez deusetari ateratua, ian irenean, jaino jaunar eguin dituen egunean erua eta lurra. Eta hanpotao landari guian urreti sortu gabean, eta bazterretao belar guia berenez aigabean, jaino jaunaen uriri oraino lurrari etzioen eman, eta guiona etzen lurraren laneotzat. Baina lurretik igaitenen ur bat lurraren asal guia eginzatzen uena. Jaino jauna eguin ian nuen beraz guiona lurraren horreti, eta beguitartera eman ian ioen bizou fao bat eta guiona eguin ianen bere harimabilan. Oa jainoa, aste danin gogozo baratze bat eguina aduan hartan eharriuen bere esuz eguina guen guiona. Eta jaino jauna lurreti ilkiarai ituen guamuguia ederra beguio, eta ahogoa eta baratzearen herrian ditzeo uaitza, eta onguiaren eta kaizuiaen jabitateo uaitza. Gogozoleku hartari ateratzenen ibain bat baratzearen urstatzeo, eta guero behezten dena, lau burutan. Bata deitzen da. Prisonare inguratzen du, ebilat olur guia nolzoren baita urea. Eta lur hartau urea guizona dagan, hausitzen da abdelioa. Eta oniz harria. Eta bigarren ibaia, geon deitzen da, ura da, Etiopia lurra hor inguratzen duena. Hirugarren ibaiaren hiena da Tigris ura, Asiria aldera dioagu frata da laugarren ibaia. Jaino jauna hartu januen beraz guiona. Eta herri gogozo parabisuan ura land eta ineanat. Manu ere eman ioen erraten ibelari parabisu oaitz guietari janau. Ordean, este aguntxan, onguio eta gaizuio jabitatearen uaitzeti en hartari janendu egunean eriotxe zilenare, jaino txauna, erran uen berriz, ez da onguiona ian adien bakarreguin diogun lagun bat bere idurioa. Jaino jauna lurreti eguin ondoan beraz lurreo abere guia eta eru egaztina olo berakarri ituen adamena izinera ikus eanak ergien emanen ioten. Eta adame abere dakotari eman duen hiena da, inez haren hiena. Eta adame beren diena eman, iotzaten aienda guiei, eta egaztin guiei, eta lurreo basa bere guiei, baina getzen aurkitzen, adamenat bere idurio laguni. Jaino jauna igorri joen, beraz, adamilo aldi bat, eta lo agoelari kendu joen zaietz eur bat eta haren ordegarri joen araguia. Eta jaino jauna, adami, kendu joen zaietxe urretik eguinuen emazteuia eta erakarri joen alami. Eta adame erran nuen una oraien ere urreta eurra, eta ene araguia, hau deituo da, gui emairen guionakani ateratua baita. Horrengatik guiona utzio ditu bere aitzama eta iratibio da bere emazteari, eta bia ianen dira, aragui batean. Eta adan eta bere emaztea buluzorriri giren bia eta etziren aluetzen. Bada, suguea enjaino amna geguingian dituen urreo abere guia baino manurrakoa, une errandioen emazteuiari jargatik manatu darotzu jauna jan gesteaun parabisu uaitz guietari. Emazteuia iardetxigioen parabisuan diren uaitzeta frituetari jaten dugu. Baina parabisoaren erdian den guaitzeo frituti jan esteagun manatu darro, jainoa, eta esteagun gui ere erilgaiteen beldurrez. Eta zuea erran ioen emazteuiari etxarete seguro eriotzez hilan. Jainoa, enbadaui, hartari janenduen egunean ideuio direlaguen beguia, eta egianen aretela, jainoa iduri onguiaz eta gaizuiaz jauinzun. Emazteu ikusiuen beraz zuaitzaren fruitua jate ona ela ederra beguio eta ituraz tirriararria eta hartu guen fruitu hartari, eta jan eta eman ioen bere zenarrari eine ere jan ian baitzuen. Eta irebia agian iren bien beguia eta oharturi guluz gorria irela josi ituzten pio ostoar eta eguin ituzten guerriteoa. Eta aritutenean, jaino jaunaren boa baratzean, abilalari arrastirio aieren mugan, adan, eta bere emaztea gorde iren jaino jaunaren beguitartetik parabisu ogaitzenpean. Eta jaino zauna deitu guen adam, eta erran gioen nonare. Adame iardetxi, gioenen unduture minoa parabisuan, baina lotxatu naiz. Biluia nahiela hotz eta gorde, ian naiz. Jauna, erranioen eta nondi dau biluia arela, bai ere, jandu laotz ni debeatu narotxun uaitxeo frituti. Adame egiarretzi ioen, lagunate eman darotaun emaztea esaini darot fruitu hortari, eta jandian dut. Eta jaino jauna gerrandioen emazteari, ertao eguindu hori iardetxi uen suguea enganatu nau, eta jandut.
Eta jaino jauna erraten dio, zuearik hori egin duela hotz madariatua. Aiz lurreo aienda eta basabere gurien artean, errestatu aizi dezabedaren gainean, eta lurra janendu gire bioegun oroz. Etxaikoa eharrio diat, irer eta emazteuiaren artean, ire umeen eta arenen artean, are lehertu odaro burua, eta ai malurui jarrio dioaren inagorari. Emazteuriari ere, erranioen usutu ditut gure gaitza, eta gure ekiorra oinaetan erdioare, eta gianenare guionaren esupeo, eta guiona ianen da ure nausi. Goero erran ioen adamieren enun ian duun ure emaztea, eta txanduun liixatea debeatu narotzungu aitzeo, fruitu tilurra, madariatua da, ure guitatean, ure neuen bidez janen du ure dio egun guietan hartariatera oduun azurria. Erorria eta gaztakaldoa emanen daro zuitzu, eta janen du lurreo belak. Ure opeta hori erdian janen du oguia biurraiteen arteo lurrera, eintari ian baitzare ateratua, errauts are, ehen eta errautsetara are bihurtu. Eta alame bere emazteari gienat emanioen geba eren baitzen guien ama. Jaino jauna eguin ere ian ituen adami, eta haren emazteari larruzo soñoa, eta eui jauni ian iotzoten. Eta erran guen una alangutari bat iduri eguinia onguiar eta gaizuia dauizuela orai beraz, esua, earrestean bitzeo guaitzaren gainean, arrestean hartari, eta jan eta bi ez dadien beti ere. Eta jaino jauna gigorri guenko gozo para bizutilan, eanat lurra intari ateratua jan baitzen. Eta adam, kendu guen gandik eta gogozo parabizuaren aitzinan, eharri uen uerubin bat eta ezbat adardun dardararari bat aineotzat, bitzeo uaitzerau bidea. Da, adam eragutu guen eba, bere emaztea deinari horra guertatu baitzen, eta erdiainez, erraten uelari jainoaren nahiare guin ian dut guion bat. Arriz ere, aurdun eguinen Abel haren anaiaz bala Abel janen gain eta ai laborari. Eta handia egunen buruan guertatu engaine jaunari doaina esaini ituela lurreo fruituetari. Abel ere, esaini ion zuien bere hartaldeo lehen bio sortuetari eta guienenetari, eta jauna beguiatu ioten gabeli eta garen emaitzei. Baina ez zioten beguiratu haini eta haren emaitzei eta haingorti zui suminduen eta erori enaren beguita artea. Eta jauna erranioen ertao, samurtuare eta ertao erori da gure beguita artea. Baldin ongui egiten badu, ezote garezariztatua dianen eta gaizui, egiten badu ure bekatua, ezote da berehala ure aterao, baina hartarau, leia ure baitan ianen da, eta agun hausitu behar aizo. Eta haine gerran dioen Abel, bere anaiari hilki gaiten anpora eta anporatu irenean, hain jau itxaioen Abel bere anaiari eta hilian guen. Eta jauna erran dioen haini nonda, Abelure anaia gune iarresten dio. Ez dauit ni nioten eizen anaiaren aina. Eta jauna erran dioen ere guindu gure anaiaren odola nire lurreti goiuztaguit. Orai beraz madariatu aian endare, nurraren gainean einea ideui baita areo ure esuti ure anaiaren odola. Lantu eta estar zuitzu bere fruitua emanen lurraren gainea diez eta dekuz leku ibilioare. Eta hainegi ardetzioen, jaunari handieguia da, ene bekatua, ni nere itzeotza barkamendua. Una non egunkenen nagun ene lurreti eta ni gordeo naiz ure beguietari eta lurrean iaren naiz. Ibildaun geta iezdun beraz, hilen nau edo ein atzematen nauena. Eta jauna gerrandio ere ez da, hola horianen, baina nor nahi hildean hain azpitan gaztiratu aianen da, eta jauna hain ikaz bat erarrigian ioen atzematen nuena hiletzeanat. Hain jaunaren aitzineti ateraturi giezdu negonen edeneti, iguzui zorealderau bazterretan. Haine bere emaztea, eagutu, ia nuen, eta hau iorra guertatuen, eta erdien enoez, eta hiri bat eguindian nuen eta deitu, eno bere semearen hieneti. Bada, eno aitatuen diadesirad, aitatuen mabiaeles mabiael, aitatuen matusaeles matusael, aitatuen lameuez. Unera hartu ituen bi emazte bat ara, eta berea zeia deitzen irena. Ala gamatuen jabelezen eian, baitzen hauletan daudeinien, eta arainen aita. Eta haren anaia deitzenen jubalau ianen arrabita, eta maniura jotzen dutenen aita. Zela ere, amatuen tubalainez eina ian baitzen, alotz eta burdinazo eta letoñezo graulota languile noemain tubalainen arreba. Eta lameue, erran gioten, adar eta zela, bere bi emaztei lameuen Andrea enun haue, eneboa adiaue, enezonazak hil ian baititut,
Guion batene ezutiao sarrazuian, eta guion gazte batene ezutiao azauz. Aldin hainen eriotzea azpitadiaten bada astigatua, lameuena iruretan, Ogoi eta 17 aldiz. Adame berriz ere, egutu uen bere emaztea, eta gureian uen seme bat zete deitu uena. Erraten, oelari jauna, Abel Kaine, hil uenaren orde emandian darot bere ondore bat. Zeten gani ere sorturen seme batenoz deitu uena. Hau hasi iangen, jaunari dei eguiten. Una gadamen ondoregoaren liburu jainoan noi ere eguin baitzuen Guiona bere iduritara, eguin ianguen. Eguin ituen guion huik eta emazteuir eta benegiatu ian dituen eta lan beitatu euien eguiteo egunean. Adan bi ian, egun eta 20 eta 10 urte, eta aitatuen seme bat ez dena, bere eite, eta idurioa, eta deitatuen zet. Zetez aitatuz, gueroztia lan bi, ianen hori 100 urte, eta gian ituen semea eta alaba. Eta lamen biaren iraupen guiaian en 900 eta 20 eta 10 urte eta guero gilen. Zetere bi ianen 100 eta 5 urtek eta guero aitatuen enosez. Eta enosez, aitatuz guerozti zet bi ianen hori 100 eta 7 urte, eta gian ituen semea eta alaba. Eta zeten bi itzeguia iraun nuen 900 eta 12 urte eta guero gilian en. Enos bi gian en 20 eta 10 urte eta gaitatuen ainanez. Hau sortuz guerozti bi gian en hori 100 eta 15 urte eta ian ituen semea eta alaba. Eta garen bi guiar iraun nuen 900 eta 5 urte eta guero hilianen. Ainan ere bi gianen 20 eta 10 urte eta aitatuen Malalelez. Eta Malalel sortuz, guerozti bi gianen hori 100 eta 40 urte eta ian dituen semea eta alaba. Eta ainanen bi guiar iraun nuen 900 eta 10 urte eta guero hilianen. Malalen bi gianen 20 eta 5 urte eta gaitatuen Jarelez. Eta Jarelez aitatuz, guerozti bi gian en hori 100 eta 20 eta 10 urte eta ian ituen semea eta alaba. Eta Malalelen bi guia iraun nuen hori 100 eta 20 eta 15 urte eta guero hilian en. Jaret 20 eta 2 urte bilanen eta itatu en enouez. Eta enouez aitatuz, guerozti Jaret bi ian en hori 100 urte eta ian ituen semea eta alaba. Eta Jarelen bi guia iraun nuen 900 eta 60 eta 2 urte. Eta guero gilianen. Boda, eno bi gianen 20 eta 5 urte eta aitatuen Matzusalemez. Eta eno bibili en jainoa deurin, eta Matzusalemez aitatuz. Guerozti bi ian en 300 urtere, eta ian ituen semea eta alaba. Eta enoen bi guia iraunuen 300 eta 60 eta 5 urte. Eta ibilien jainoareuin eta etzen goiago aguertu zainoa eramanuela hotz. Matusalemere dirian endeun eta 20 eta 7 urte eta aitatuen lameuez. Eta Matusalemez aitatuz guerozti bi ian en 700 eta 20 eta 2 urte eta ian ituen semea eta alaba. Eta Matusalemen bi guiar iraun duen 900 eta 60 eta 9 urte eta guero hilian en. Name bi ian den geun eta 20 eta 2 urtez eta aitatuen seme batez. Eina deitu baitzuen Noe, erraten duelari une lagundu gaitu gure guite eta lanetan jauna madariatu ian duen lur unen gainean. Eta Noez aitatuz, guerozti bi ianen 100 eta 20 eta 15 urte eta ian ituen semea eta alaba. Eta lameuen bi guia iraun nuen 700 eta 60 eta 15 urte eta guero hilian en 900 urtetan aitatuen semez, amez eta japetez. Guiona, hasirenean, popuratzen lurraren gainean eta alaba ian ondoan. Jainoaren semei ikusirik guionen kalabak ederra irela, emaztetzak hartu ituzten guien artean gautatu ituztena. Eta jainoa erran ioten denei espiritua, ez da beti egonen guionare bineren arabuiten eta haren egunak gianen dira 100 eta 20 urtez. Ola, ordu, etan lurrean,
Bairen diganteaen jainoaren semea guionen alaben baitan sartuz guerozti hauietari atera giren boteretsu. Eta guia mendean epatua iren guiona. Baina jainoa ikusiri handia, ela lurrean guionen malurueria, eta beti eurien bihotzeo gogoeta guia gaizuira isuria haudeia. Urri oitu itzainoen eren eguinian oen guiona lurrean eta bihotz bin bate jori. Erran uen lurraren gaineti xautu dut. Eguingian dudan guiona, guioneti abereetaraino, ierpetari, eru erastinetarainoen urri dut euie eguini. Baina noe graia aurkitu guen jaunaren aitzinean. Una noeren ondorea, noe ianen guion uen eta perfet bat bere ondoen artean eta jainoarebin ibili ianen. Eta ian ituen irur seme-sema eta japaek. Baina lurra jainoaren beguietan galduaen eta tzarueriaz betea. Jainoa ikusi uenean, beraz, lurra galdua dela. Erran nioen, noeri ene gaitzinean etorria da, araguiaren azuen ordua, lurra betea da, euien tzarueriez, eta ni xautu ditut lurrareuin. Uretzat arka bat egui urra baindu zegon lekua eguinen ditu garkan, eta nasliaz fereatu du barneti, eta anpoti, eta una, nola eguinen du narka janenda nue 300 besoz, abal berrogoi eta amarrez, eta gorera ogoi eta amarrez. Arkan eguinen du leioa bat eso baten goratasuna, ianen duena arkari saietzeti emanen diogu atea, eta barnean guela, eta 3 zelaru eguinen ditu. Guna ni erakarrio ditudala, lurraren gainera, uholdeo, ura eta hien dudala aragui eruaren azpian, atxadagoan guia lurraren gainean diren gaua, guia gian ditela sautua. Eta enepatu aureuin eguinen dut, eta sartu are arkan, eta ureuin batean ure emaztea ure semea, eta beren gemaztea. Eta gabere mota uietari, pare bat zarrara jo du, urrisa eta gorotxa ureuin bi diteenat. Eraztinetari beren moten arabera, eta haiendetari beren moten arabera, eta lurreo ierpetari beren moten arabera, parea ureuin sartuo dira bi gahalian diteenat. Hartu du beraz, ureuin janditauen azurrik uietari, eta reharrio ditu arkan, eta baliatu dira. Uri eta euiei janaritzat. Noe eguin ituen beraz jainoa manatu dio zanguia. Eta jainoa gerran nioen arkan zagaiteu, eta ure treo guia ere nuena. Aurkitu aitutene beguietan koraio guia mendean. Abere garbi guietari atzu, azpi eta azpi urriz, eta orotz eta goietari bia eta bia. Eta egu elgaztinetari azpi eta azpiarreta hemen mota beguilara dien lur guilaren egaldan. En oraino azpi egun eta guero uriar erorrara jo dut lurraren gainera, 40 gau egunez, eta lurraren gainetik estatu ditut, eguin ian ditudan guia. Noere eguin ituen beraz jauna manatu io zuien guia. 600 urte baituen uholdeo ure gaindi eguin utenean lurraren gainean. Eta noe sartu, en arkan eta haren semea, eta haren emaztea, eta haren semeen emaztea areuin batean uholdeo uren gati. Abereetari, ere garbietari, eta loietari, eta eastinetari, eta lurraren gainean iguitzen dien guietari. Area kurriz eta orotza, noereuin arkan sartu, iren jauna manatu ian uen behala. Eta azpieguna iragan ondoan, uholdeo ure gaindi eguin uten lurraren gainean. Noeren bilozei eundarren urtean bigarren hilabetearen bigarren egunean le handi hori turri guia urratu iren eta eruo ur jauia abandu. Eta 40 gaur egunez zuria eguin guen lurraren gainera. Egunaren astean, noe arkan sartu en eta arebin seman eta japetzaren semea, eta haren emaztea eta haren semeen 3 emaztea. Nera, eta edoin basabere beren motaren arabera, eta haienda guia beren moten arabera. Eta lurraren gainean iguitzen diren guia beren moten arabera, eta edoin eraztin beren motaren arabera sori guia, eta egaldatzen diren guia. Noeren gana arkan sartu iren bidaza aragui orotari atza utenetari. Eta barne datu iren orotxa, eta urrisa iren mota guitaoa jainoan noeri manatu gian dioen.
behala, eta jauna Noe ersi uen haunpoti. Eta 40 egune zuholdea eguinen lurraren gainean, eta ura handitu irenk eta arka alatu guten lurretik goiti. Mutiribien eratu irenk eta lurreo bazterguia bete ituzten bara, arka abilan uren gainean. Eta ura hainitz goatu iren lurraren gainean, eta eruaren azpian diren mendi gora guia estaliagian iren. Ura estali ituen mendietari 15 beso gorago iganen. Eta sautua ian iren lurraren gainean, iguitzen diren guia hegaztina basaberea haienda, eta lurraren gainean errestatzen diren ierpe guia guion guia. Eta lurraren gainean atza uten guia ilian iren. Eta jauna sautu ituen lurraren gainean diren guia, guioneti abereraino, ala iarpea nola eru hegaztina eta lurreti estatua ian iren, eta Noe guelditu enbakarri, eta areuin arkan irena. Eta uren urra estalia idudi, uten egun eta 40 eta 10 egunez. Baina jaioa oroituri Noez, eta areoin arkan iren basaberer eta haienda buiez, aile bat igorri guen lurrera, eta ura tipitu iren. Eta leo liturria ezia ian iren eta eru aur jauia ere bai, eta erutik jausten iren uria atertua ian iren. Eta ura, aratza, eta unatza ibilizkoan iren lurreti eta gutitzen hasi iren 100 eta 40 eta 10 egunen buruan. Eta azpigarren hilabeteo, 20 eta azpigarren egunean akabaratuen Armeniao mendien gainean. Nizuitartean ura betik tipituz, igoain 10. hilabeteraino, 10. hilabeteo lehen bio egunean, mendia soa aguertu iren. 40 egun iragan irenean, Noe arkari eguin ian ioen leioa aireberik igorrik guen belea. Eina ateratzen baitzen, eta arez itzulen ura, lurraren gainean agortu arteo. Haren ondoti Noe igorri guen usua ere ikusteozat, ea ura goan iren oraina lurraren gaineti. Baina gune, ez gauzituri non pausa hango agarkara bihurtuen Noeren gana, uraen edatu airen lurguian, eta Noen luatu, ioen besoa hartu guen eta garkara sartu. Eguira egoni bere azpi egun oraino garkati gorri uen berriz, usoa. Eta hau, arratsaldera palean etorri itxaioen oliba agar bat akarrela moan bere osto ferdeuin Noe eagutu uen beraz, gure lurra utzi utela. Alere bere azpi egun beguira egonen, eta igorri duen usoreina ez baitzitzaioen, gueiago bihurtu. Uneletan Noeren 601 urtean lehen bio hilabeteo lehen egunean, ura utitua iren lurraren gainean, eta Noe arkao, edazteuia, idebiri beguiratu guen, eta ikusi lurraren ahala idortuarela. Nigarren hilabeteo 20 eta azpigarren egunean lurra agortua gueldituen, eta jainoa Noeri minatu itxaioen erraiten idoelari. Ilkia izte akatiu eta ure emaztea, eta ure semea, eta ure semen emaztea ureui. Eta ureuin diren abere guia mota orota, ala hegaztinetari nola aberetari eta lurrean errestatzen diren ierpetari eraman. Atzu ureuin eta atera, aizte lurraren gainera, berar eta popuna, aitezte garen gainean. Noe gilkien beraz, eta areuin garen semea, eta haren emaztea, eta haren semeen emaztea. Eta basabe guia eta haienda, eta lurraren gainean errestatzen diren ierpea beren motaren arabera, atera iren arkati. Eta Noe alatu ioen aldare bat, jaunari eta harturi haienda, eta hegaztingar biguietari, olo usta bat ezainik, ioen aldarearen gainean. Eta jauna urringatu guen gogozo usaina, eta erran, guen ez dut behin ere, gueiago lurra madariatu guionen gatien guionaren espiritua eta asmua, aurretik gaizuira, ekarria dira. Ez ditut beraz, gueiago bi diren guiazo eguin ian dudan behala. Lurra dirauen oeraitea, eta bilea hotzar eta beroa hau da, eta negua gaua, eta eguna ez dira, baratu. Eta jainoa benedia turituen Noe, eta bere semea, eta erranioten berar eta popura aitezter eta lurra bete haue. Eta lurreo abere guia, eta eruo hegaztin guia, eta lurraren gainean iguitzen diren guia, ian beitez uen beldurrean, eta lotzan itsaso arrain guia eharri ditutuen esuan. Iguitzen eta bi diren guia ianen dira, uen azurri utzi darzuitzuet, guia ala nola belar berdatzen direna. Errezalbu, eguiten dut, ez diagoen jan araguia odolareuin.
en bilatu dutuen bi odola abere guien gani, eta bilatu dut guionaen bia atzearen edoan aiaren ezuti. Nornai izuri, ian baitu guionaren odola izuria, ianen da. Arena ere, guiona jainoaren idurira, eguina, ian da. Bera, aitezte berazue, eta popula, aitezte zar, aitezte lurraren gainera, eta betea eura. Hau ere jainoa erranioen noeri, eta areuin batean, haren semei. Una non eguinen dudan patu euin, eta uen ondoti uen ondorego areuin. Eta ueuin diren aberen guieuin, ala erastinetan nola haiendetan, eta lurreo basabereetan arkati atera, ian direnetan, eta lurreo abere guietan. Ene patua eguinen dutu euin eta gaur guero, ez da aragui bila, uoldeo, urez sautu guia, eta hemendia izina, ez da uolderi gianen lurra ondatu dueni. Jainoa erran uen guero, una betio mendeetan uruin dudan batasuneo seinale ematen dudala, ene eta uen artean, eta harima bi guienat. Edorietan eharrio dut, ene arranbela eta ura ianen da, ene eta lurraren arteo batuaren seinalea. Eta erua, edoiez, estalio dudanean, ene arranbela edoietan aguertu da. Eta oroitu naiz, ene gueuilau patuaz eta araguia ernatzen duten harima bi guioaz. Eta ez da gueiago, ianen guoldeo, uri bi diren guia sautu dituzeni. Eta aredoietan ianen da, arranbela eta beguiatu diot. Eta oroitu naiz, betio patu badela jainoaren eta lurraren gainean den, aragui orotau harima biaren artean. Eta jainoa erran ioen noeri, hau ianen da lurraren gaineo, aragui ororeuin eguinean dudan patuaren seinalea. Beraz, arkati ekiren noeren semea irur iren sem, am eta japaet bada, hanen aita. Horie iren noeren hiru semea, eta horietari barraiatu, ian da, bazter orotan guion iraun guia. No elaboraria en eta abiatu en lurreren lanen eta landatu uen maaztia. Eta arnoa edanimo sortuen eta bere olan aldardia huertu ituen. Ananen aita hori ikusi buenean aita alderdia gueri ituela, anpora bere bian aiei erratera goan itzaioten. Baina zen, eta japetea pa batzearri uten beren sorbaldetan, eta guibela goanez aitaren alderria estali ituzten, eta beguitartea ituzten bere aldera itzuliar eta etzituzten, aitaren alderdia ikusi. Noe, bere mozorretia txarearebin jauin nuenean, eguin ioen bere bigarren semea. Erran, uen anan badariatu agian bedi eta bere anaien zeien zeia. Erran, uen oraino benediatua, semen jaino jauna, haren zeigian berianan, jaino aredaraz, bea japet eta bere goitza eguin bea semen oleetan, eta nan, ian bediaren zei. Bada, uoldeaz gueroz, noebi ian en oraino 300 eta 50 eta 10 urte, eta haren adina hartu ituen 900 eta 50 eta 10 urte eta hilianen. Una noeren seme seman eta japeten ondorea, eta uoldeaz gueroz sortu ian itzaizote semea. Japeten semea, Gomer Magog Madai Jaban Tubal Moso eta Tiraz. Gomerren semea azenez Erripat eta Togorm. Jabanen semea, Elisa eta Sisetin eta Dodanin. Hauie beren herritzat partitu ituzten, jendaien hilaina bere minaiaren eta etorkiaren arabera beren jendauitan. Hemen semea uz mezain dut eta anan. Uen semea zaba ebila zabatar erregma eta zabata erregmaren semea zaba eta adan. Badause ian uen nemlo hau hasien boteretsu iaten lurraren gainea, eta hau ianen iztari handi jaunaren aitzinean, hortari gateraren erran aharra nemlo behala iztari handi jaunaren aitzinean. Haren erreinugo buru ianen babiona eta bere airen ada ahal eta alan zenarreo lurrean. Lur gartari atera, ianen azuleina eguin baitzituen Ninibe eta Iriopla eta Ale. Eta errezen ere, Niniben eta Alen artean gura baita hiri handi bat.
mezain aitatuen udimez, anamimez, labimez eta nebetuimez. Betusimez eta azuimez einetarik hilki baitira Filistindarra eta Aputori marra. Anane ian ituen Sidon bere seme aharrena ete. Jebuse amore jerjese. Ebe ara ezine. Aradi, Samare eta Amate eta horietarin barraiatu biren Ananearen jendaia. Ananen elarria leian iren Sidoneti, jera aramera heltu den behala, garaino sartu artean Sodoman Gomoren, Adaman eta Zeboimelez araino. Horra, amen semea, beren aide gominaia ondore golur eta jendauietan. Zeneberren seme guien aitareta japeten anaiera arrena gani sortu iren. Zemen semea dela masurar pasal luz eta aram. Aramen seme haus, ui, jeteretamez. Arpasadegian, Uenzale, eintariatera baitzen ebez. Emerrerian ituen bi seme bategiena uen balen lurra, haren egunetan partitua ian, elaotz eta haren anaiaren iena en jetan. Jetan egian ituen emodar Salep azarmut jare. Aduram guzaldela, Ebala bimensala. Opire bila eta joba bauie oro, jetanen semea. Hauien egon lekua en mesati heldu den behala, zeparreraino inabaitai guzui sortaldeo mendibak. horra zemen semea, beren aide gominaia, eta berrien arabera, beren jendauietan. Horra, noeren ondoa, beren bobulu eta jendauietan, horietari berei iandia, lurraren gainean jendaia uholdearen ondoan. Oda lurra etxuen gizuna bat bai eta mole berean minatzen iren oro. Eta biona, abiatu irenean, iguzui sortaldeti gelai bat aurkitu duten senarreo lurrean, eta han eguindian duten beren egoitza, eta bata bereari erran dioten. Atozte, adailua eguin detzagun, eta erre, detzagun zuan ian ituzten, beraz, adailua harri orde, eta nazia imenduzat, eta erran duten atozte, uretzat eguin detzagun hiri bat eta dorre bat asoa zegua jo duena, eta bospetan, earteagun gure jena bazter guietara barraia gaiten baino lehen. Jauna jautzi, ian enbada alamen seme eguiten ituzten hiriaren eta dorrearen ikustera. Eta erran oen una opuru bakar bat eta oro minaia bera dute, eta hasi dute lan hau, eta ez dute buru tiutzio osatu artean. Atozte beraz jautz gaiten, eta hor nahaz deagun horien gizuna bata bere adiesteanat. Eta horrela barraiatu dituen jauna tobiartari bazter guietara, eta utzi duten hiriaren eguitea. Aria hortaz hiriari emana ian itzaioen. Ienak babelan nazia ian gelaotz lur guio minaia, eta jauna barraiatu ituen guiona handi bazter orota. Ina, semen ondoa, seme 100 urte baituen arpasat, ian uenean uholdea, iragan eta 2 urteren buruan. Eta arpasat ianez, ueroz, zen bi ian borz 100 urte, eta ian ituen semeak eta alaba. Arpasade ogoi eta 15 urtetan, ian Uenzale. Sale ian ez, guerostiar pasar digian en 300 urte, eta ian ituen semear eta alaba. Sale gogoi eta 10 urtetan, ian uen ere. Eta emer ian ez, guerosti salen bi ian, en 400 eta 3 urtereta ian ituen semear eta alaba. Eberre ogoin eta 14 urtetan, ian nuen pale, Eta pale gianez, guerosti eberbi gianen 400 eta ogoi eta 10 urte, eta ian ituen semea eta alaba. Alegue ogoi eta 10 urtetan ian nuen erreu. eta erreu ianez, guerozi bi ianen 200 eta 9 urte, eta ian dituen semea eta alaba. Erreue gogoi eta 12 urtetan ian nuen zaru. Eta zaru ianez, uerosti erreu bi ian en 200 eta 7 urte,
eta ian ituen semea eta alaba. Sarugue 20 eta 10 urtetan dian nuen naur. Eta naur ian ez. Guerosti saru bi ian en 200 urte, eta ian ituen semea eta alaba. Naorre 20 eta 9 urtetan ian nuen tare, eta tare ian ez. Guerosti naor bi ian den 100 eta 19 urte, eta ian ituen semea eta alaba. Tare bi ian den 60 eta 10 urte, eta ian ituen Abram naor, eta aran. Una egin diren tareren ondoa, tare, ian ituen Abram naor, eta aran bada, aran egian nuen Lot. Eta aran, hilianen tare bere aita baino lehen bere sort, herrian urralde hauan. Abram eta Naor ezonduian iren Abramen emaztea ditzen, en Sarai eta Naorrena mela aranen alabare eta aran enbelarenet jeiaren aita. Oda Sarai gagorraren eta aretzuen aurri, tare hartu dituen Abram, bere semea Lot bere gio basoa, eta aranen semea eta Sarai bere erreina, bere seme Abramen emazteare eta hilki dituen urraldea oti anaango lurrera, goan arazteotzat eta etorri iren araneraino. Eta han neguingian duten beren egoitza. Eta tare bilianen 200 eta 5 urte eta gilianen aranen. Baina jauna, errandioen Abrami, hilki, aite gure lurreti, eta urea aidegoti, eta ure aidareneteti, eta atoni erakutziren darotzutan lurrea. Utari ateratu dut jendaia handi bat benediatu haitut, eta handia ezio dut ureiena, eta benediatua ianenare. Benediatu ditut benediatzen aituztena, eta madariatu ditut madariatzen aituztena, eta baitan benediatua ianen dira, lurreo, jendau iguia, jauna, manatu ian dioen bela, Abram, hilki ianen beraz, eta Lot goanen, areuin, Abrame 60 eta 15 urte egituen araneti atera enean. Hartu ituen Sarai bere emaztea eta Lot bere ganaiaren semea, eta ituzen ontasun guiak eta aranen sortu ian itzaizoten, aurra eta gilki giren anango lurrera guateotzat hartara heldu ian direnean. Abrame trebesatu guen toia, zioen golurreraino, eta aran ospetsuraino ananearra agoen orduan epaitza euietan. Bla, jauna aguertu itzaioen Abrami, eta erran joen lurra hau emanen diotet ure ondorei, eta Abramen leku hartan alaatu joen aldare bat, jaunari eren han aguertu baitzitzaioen. Eta han diragani mendi batera beteldi iguzui sortaldera enera. Han jarriuen bere hola beteluela iguzui zarera, eta ai iguzui ateratzera. Han ere, alatu ioen aldare bat jaunari eta dei eguin ioen, haren nienai. Guero Abram goan enaitzinat urrunago jotzen nuelariego aldera. Baina gozete bat eguinen toi, hartan eta Abram jautsianen eguitora han ibilotzateen gozetean hausituen herrian. Eta eguitoan, sarera ioalari errandioen. Sarai bere emazteari badabite emazte eder bat arela. Eta eguituarri ikusio aituztenean erranen dute, horren emaztea da, eta hien naute, eta oati uio aituzte. Errau beraz, otoi enegarreba arela onza guerta daudidan ugatir eta bila gure erariaz beguira adealanat. Bla, Abram eguitoan sartu, enean eguituarri ikusiuten emazte biura hainitxederra ela. Eta itzindarie jauinzun eguinuten faraon, eta haren baitan espantu eguinuten Saraiez eta Andre hori eraman aianen faraonen etera. Baina, Abrami ongui eguin dioten, haren ariaz, eta ian ituen ardia, iria gaztoa mutila, eta nesatoa, asto urrisa eta amerua. Baina jauna gaitzandiz, joituen faraon eta haren eteoa Sarai Abramen emaztearen ariaz. Faraone deitu uen Abram eta erranioen erda, niri eguin darotau nau ertau ez darotau erran ure emaztearela. Ariaz, erran darotau gure arreba ela guero, ni andretzat arnean orai bada horra gure emaztea arraugeta hoai. Eta faraone Abramen gainean eman iotzaten bere guionei manua, eta hui eguitoz kanpora eraman nutenura haren emaztea eta haren pusauia. Abram niran, enberaz, eguitotie baldera bera eta bere emaztea bere pusagui egin eta Lot arebin. Ba, Abram hainitz aberatz, en urezo eta hilarrezo ontasunez. Eta itzulien etorri bideaz, hegoaldeti Betelera, lehenago Betel eta ai artean bereola jarrian nuen lekura. Aldarea lehenago alaturia nuen tuira, eta han deitu guen jaunaren hiena. Baina Lot Abram euinena ere, ardi eta hiri hartaldea, baituen eta hola ere bai. Lekua etxen asui abala bienan batean ehen euien ontasuna hainen handia non elkarri uinein egon baitxita zuen. Hortari atera, enesatima bat Abramen eta Loten arainen artean bada, orduan ananearra eta berearra egoten iren aurkina hartan. Abrame erran ioen beraz Loti ure eta ene artean, ure arainen eta enen artean, ez da diela otoi kimerari ian, ehen anaia gareguia. Ura lurra oro non dagoen ure aitzingean, berez aite otoi,
nigani ez uerbalin bauai ni hartu dute zuin ezuina hautatzen badu, ni geguinen dute zuen. Note beraz, beguia alaaturi beguiratu ioen, Jordan. Eguio bazterrari eina jauna, Sodoma eta Gomora sautu, baino lehen guia urstatu abaitzen baratze bat ituri, eta eguitoa behala, segorrera deraman bidean. Eta Lote beretzat hautatu guen Jordan inguru bazterra, eta goanen iguzui sortaldeti eta anaia elkargani berei iren. Abram egonen anango lurrean Lot baratuen Jordan inguru hirietan eta bere egoitza nuen Sodoman. Ba, Sodomarra guiuntzarra iren eta bekatoros handia jainoaren aitzinean. Eta jaunak erran dioen Abramilot arengani berei, ianen ondoan, ala atzu beguia eta beguira gau haren touiti parrera eta egoara iguzui sortaldera eta etzinaldea. Eguiratzen dion lur hori guia emanen duturi, eta ure ondoa iregun eta betio ure ondoregoa populatuo dut. Lurreo gerrautza behala, guioni balin bada, lurreo gerrautza, konda deaueni kondatuo ahal eredu ure ondoregoa. Zuti aite beraz, iradan gau lur hori luean eta balean en hori emateotan naiz hori. Abram beraz, bereola aldaraturi etorrien egotera. Mambreo aran ondora, Hebronen denera, eta han aldare bat, alaatu joen jaunari. Ordu hartan, guertatuen amapail zena arreo berregue Ario Ponteo berregue Odorlaumor elamitarren erregue eta talal jendaien erreguea. Guerra eman utela, bara Sodomao erregueri bezagomorao erregueri zena, Alamao erregueri semebe zeboingo erregueri eta balau erregueri bala eta segordia bat dira. Hau bildu iren guia hoian eta aranera, eina baita orai itxasgaia. Bara, 12 urtez, ian agiren godorla omorren azpio, eta 13. urtean aldaratu iren arengani. Eraz, 14. urtean, odorla omor etorri, en bereuin ituen erregueuin, eta jo ituzten errapaimarra astarotarnaimen, eta uimarrare uiuin, eta emimarra saberagia taimen. eta horrearra, Zeirreo mendietan par mortuan deneo, elaietaraino. Eta guibelera titzuririk etorri iren mispateo. Iturrira mispat baita adez eta seatu ituzten amaletarren, toia eta amorearren ageina baitzauden asasondamarren. eta Sodomao erregue Gomoraoa, Adamaoa, Zegoingoa eta bala edo Zegorreoa. Atera, iren eta beren armada erakarri uten oian eta aranera, euien ontra. Erran nahi da Odorlaumor elamitarren erreguearen ontra, Daral jenaien erreguearen ontra. Amrapael zenarreo, erreguearen ontra, eta Ario Ponteo, erreguearen ontra, lau erreguemoren ontra. Dan bada, oian eta aranean hainitz maztia, putzu Sodoma erreguek eta Gomoraoa iesari eman uten, eta putzure bietara elori iren, eta guelditu iren mendirari ez seguin uten. Eta garaile eramagituzte Sodomao eta Gomorao ontasuna oro eta jateo on iren guia eta goan iren. Nere puzueuin eraman ere, uten Lot Abramen anaiaren semea, Sodoma nagoena. Eta unari tzuri girenetari bate jauinzun eguiten duela, Abram hebrearra ina baitzagoen Mambre amorear ezolen anaiaren eta anerren anaiaren aranean, en hau iepatuz, Josia iren Abrameuin. Abrame hori aditu uenean, erran nahi Lot bere anaia hartua uela bere ituen 300 eta eme hori bere eteo 6 bipilenetari, eta jarrainiren daneraino. Eta bere laguna partituri etxain gainera erorien gabaz jok ituen, eta jarrairi itzaioten gobaraino deina baita Damaseo esuerreon. Eta gui belera ekarri ituen ontasun guian Lot bere anaia bere puzuerin emazteuia ere eta jendea. Sodomao erreguelatera itzaioen bidera. Itzuli enean dezeguini odola omor, eta areuin iren erreguea sabeo, aranean ina baita erregueen, arana. Behikiz ere bada, zelengo erregue auguia eta noa esainen dituelarien janio gorendaren apeaen. Abram benediatu guen ioelari erua eta lurra ez deusetari eguin dituen jainoa benedia deala Abram. Eta benedia bedi jainoa einaren lagunaz, etxaier erori baitira ure ezuetara eta Abrame orotari emaniotzan gamarrena. Ura Sodomao gerregue erran ioen Abrami indatzu niri jendea eta arratzu gaineragoa. Abrame iarretzioen esua alatzen dut jaino eulurren nausia gana.
Txoineoen ariti goñetoen lokarriraino estudala uret pusa, guitari deus ere ona etxio, erran este haun ni aberastu dut Abram. Ez naiz, zaren gazteriak janduenean, eta ene uin etorri diren guionei, anerria esoli eta manbaeri dago iotenean, oie hartu dituzte berenguena. Horie, hola huertatu ondoan, jauna ikuspen batean minatu itxaioen Abrami errategioelari. Ez zian beldurri, Abram ni ianen naiz ure guei atxailean eta ure sariguiz handia. Abrame, iardetzi dioen jaino jauna, ere emanen darota uniri gilen naiz nik aurri gabe damaz da, eri erene, eta guionaren semea. Eta erran uen orain orestarotaut ondoreri eman eta horra enez zeibatian endela NPM. Ordu berean jaunak iardetxioen erraten ioelari, ez da hori irianen uretemua, baina nutari aterao dena ianen du premu. Eta anpora ilkiarairi erran ioen beguia ematzu erura eta iarra, konda atzuga alba du eta gerran gioen, horrela ianen dira ure ondorea. Abrame sinetxiuen jainoa baitan, eta hori iratiuia ian itzaioen, uentasunea hoz. Eta jainoa erran joen, ni naiz jauna urralde hauti erakarri aitudana, guri emateo, lur hau eta goade haunat. Abram erran joen jaino, jauna ertari egute hoetuntaz goatu onaiela. Eta jauna iardetzi, ioen erraten ioelari, atzu enetzat, 3 urte eta hogei bat, 3 urte eta hauntz bat eta 3 urte eta harik bat, torstoia bat eta uso bat. Abrame harturi euie guia areguin ituen erdiz, erdi eta bi atia bi aldetara, parrearri bainan soria osori utzituen. Eta eraztina jautzi kiren hildiuien gainera eta Abrame aiatzen ituen. Baina nibuzu izarean loa jautziren Abramen gainera eta lastura handi bez bate hartu uen. Eta errana ian itzaioen jauin hau aitzineti ure ondoregoai bildaun ianen dela atxedurretan eta azpiotu dutela. Eta lau, eun urte zer jasan emanen diotela. Nizuitirtean, ni juiatu dut jendaia einaren azpio ianen baita eta guero hilkio dia, ontasun handieuin. Baina gu arego batean, hilibabean gure arbasoetara goanen are. Eta ure ondoa laugarren guiamendean, bihurtu dira unaten amorearen gaiztaueri ez dute gora jarteo neurria bete. Bala giguzuia, etzan letari junme benz bate guingian enzute ketsu bat aguertuen eta susorizelu bat aragui atituen arteti iragaitenena. Egun hartan, jauna eguin nuen, patu Abrameruin erratemelari gure ondoi emanen diotet, lurrau eguito imaieti Ufrateo ibaira arteo. Inearra, enearra, edmonearra. Ete arra, pere arra eta erra painarra ere. Amorearra, ananearra, jerjezearra eta jebusearra. Beraz, Sarai Abramen emaztea, etxoen aurri iatu, baina nesato eguipta armak bauen agardaitzenena. Eta erran ioen, bere zenarrariguna non, jauna ez zinauen ez amatzeotzat zuaite nesatoaren gana, ea hartari bederen, ian de hau edan semeri, eta Abrameron etxiuenean, haren otoitza. Saraie hartu uen agar beren esato eguiptoarra anaangon lurrean. Egoten naziz guerosti 10 urteren buruan, eta eman dioen beguionari Andretzat. Abram sartu, en agarren gana, baina une ikusiri aurdunela erdeinatu uen bererete Andrea. Eta Saraie, erran dioen abamika izuira bilaene gainan erorre, eharri darotzuten enesatoa aure besoetan eta gune ikusiri aurdun dela erdeinutan nadua jauna, juiane aure eta ene artean.
Abrame iarde txikioen ura uren esatoa nondun gesuetan, eguio nahi duguna Saraie, beraz, jasanarazten, iolaotza adar eman gehen gizari. Eta jaunaren ainguelua atzeman uenean eremuan zurreo bidean, mortuan den itururaren aldean. Erran ioen agar Saraien esatoa, nondi helduare eta noragoai iarde txikioen nune, Sarai enerete Andrearen beguietari iesea bilea. Eta jaunaren ainguelua erran ioen itzur aiteure ete Andrea gana, eta gurt aite haren esuaren azpian. Eta berriz populatuo dut, eta populatuo gure ondoregoa, eta ein kondatua, Ianen da bere ostea, gati. Eta erranioen gorainoguna non amatuaren eta erdio gare seme batez. Eta deitu du Ismaeleren jauna enun baitu ure atxeabea. Guion mutiria, ianen da, ezua alatu diote guiei, eta guiek alatu diote berari, eta bere hola landatu ditu bere eganaia guien gebaitzetan. Orduan, agarre berarik mino itzaioen jaunaren ienari deieguin ioen ubare, ni ikusi nagun jainoa erran, ueneen ikusi dut segurui niri uibeleti beguira agotana. Hori gati deitu uen putzu ura bi denaren eta niri beguira dagoenaren putzua adezen, eta baralen artean da. Eta agar seme batez erdi itxaioen Abrami eina deitu gaitzuen Ismael. Abrame lau 26 urte ituen agar Ismaelez erdi itxaioanean. Abram lau 29 urtea sartu ondoan jauna aguertu itzaioen. eta erran, Ioen, ni naiz jaino guiz boteretsua ibil aite ene aitzinean eta ian aite oso isau. ene patua eharrio duture eta ene artean eta populatu aitut ikaragarri. Abram auspea erorien. Eta jainoa erran dioen, ni naiz eta ene patua ureguin eta janen are eraso jendaien aita. Eta etzare gueiago daitu Abramen gienaz, baina deitu are Abrameren eharri baitzaitut hainitz jendaien aita. Popularaio aitut ikaragarri eta eharrio aitut, jendaien artean buruagui eta erreguea atera olirautari. Eta jarrio dut, ene patuarene eta ure artean, eta gure ondoregoaren artean, ure ondoti bere guialdietan beti ofedeaz, ian nadienat, ure jainoa eta ure ondoti ure ongoena. Eta emanen darotzuet, uri eta ure odoleoei ure erroberi hau lurra, anango nurguia betiko batzeo, eta arianen naiz urere eta euien jainoa. Jainoa berriz erran dioen Abrahami, eta beraz beguiatu du ene guiau patuak eta gure ondo ere bai gure ondoti beren guialdietan. Hau da, ene patua beguiratu duena, ene eta uen artean, eta gure ondo gure ondoti uetaria onbutio iguia, ianen dira, ingure bauia. Eta ingure bauio due buztan moan araguia, hori gian dadienatene, eta uen arteo patuaren seinalea. Uen artean hori, egun eta omutioia, oro, ingure bauia, ianen dira, ialdi guietan, eta saia naizetean sortua, naiz erosia, ingure mauia, ianen da, ez palitzere, uen odoeti. Eta ene patua uen, araguian ianen da betio batasunetan. Eta mutilu jarenaren buztan moan, araguia ingure bauia ianen espaitar eriotzez kendua ianen da populuaren artetieren hautzian duen ene patua. Jainoa erran dioen oraino, Abrahami, Sarai ure emaztea, ez du deitu Sarai bainan bai, Sara. Eta benediatu dut ura, eta haren gani emanen darotzut, seme bat benediatu dudana, eta gora ianen da, jendaietan, eta populuen erreguea gatea hau dira, haren gani. Abraham haustez eroriren, eta herri euin duen bere bihotzean, erraten guelari, uste du eun urteta guionari sortu aioela, semeri, eta lau 20 eta 10 urtetan zara euien duela, aurri. Eta erran ioen jainoari osala Ismael bi baledi ure aitxinean. Eta jainoar erran ioen Abrahami, Sara ure emaztea emanen darotu, seme bat iza deitu duna, eta eguinen dut, areuin patu bat beti jaunen duen batasunerao, eta haren ondoti haren ondoreko areuin. Enun aitut, Ismaelen gainean ere, una non benediatu dudan, eta hainitz, beratuo eta populatuo dut, amabia aitzindari sortuo dira, haren gani, eta bere geharrio dut, jendaia handi baten gainean, baina, ene, patua, edatuo dut, izauri deintaz, bere urtean urte mugan erdio baita Sara. Eta jaioa akitu guenean, areu jau solaza alatuen Abraham utziri.
Orduan, Abrame hartu ituen Ismael bere semea eta bere sei gurea, eten sortua, eta anpoti erosia, eta bere eteo guion guie, eta bere ala ingure babi ioten egun berean bustan moo, araguia jaioa manatu ian dioen behala. Abrahame lau, ogoi eta 19 urte ituen bere buruari bustan moo, araguia ingure baui ioenean. Eta Ismaelaren semea 13 urte betea ituen ingure baitza orduan. Abraham eta Ismael bere semea egun berean ian diren ingure bauia. Eta haren et guion guia ere, ala et ean sortu zeia nola erosia, eta leku arrotetan sortua oro batian iren ingure bauia. Da, Abraham gegun bat eta beroan jarria aguelari bere olau, atean, mamureo, aranean, jauna aguertu itzaioen. Eta beguia alatu ituenean, gurbilan zuti irurguion aguertu itzaizol ikusi orduo olau ateti laster eguin nuen euien bilera, eta lurrera gurtuz adoratu ituen. Eta erran uen jauna gai aure beguietan aurkitu alin badut etzaitela, iragan ure erbitzaria ganigurrunago. Ekarrio darotzuet ur sorta bat uen angoen garbitzeo, eta pausa gaitezte uaitzaren azpian. Ekarrio dutogui poi bat eta barnea azartu larotzuete aitzina goanen areteguero, hortaotzateen etorri aretegueguen erbitzaria gana hau iererranioten eguiun inatuaren behala. Abraham errezan eguin nuen bere olara zararen gana, eta errandioen gigui aite gaitzeru batiri nora hau eta opila hautspean erreatzu. Lerriz, bera laster eguinuen haiendetara, eta handi hartu uen garate gurion bat eta emanioen mutin bati geina berehala errearai baitzuen. Hartu ituen burra, eta esnea, eta errea araiuen aratea, eta pausatu ituen arrotzen aitzinean bera sutiagoen ebien aldean uaitzaren azpian. Eta jandian nutenean erran ioten nonda zaraure emazteari ardetxiuen guna Holanda. Bate erran dioen gui beleraoan etorrion atzaitzu urte mugan biri ianenare, eta zara gure emaztea seme bat kianen du hori adituri zara irriz egon en nolau ate gui belean. Ia een aharra iren, eta adin handitan, eta astara itzako editua iren zara baitan. Zara isili irri Eguin uen ioelari ahartu nahien ondoan, eta ene gauna ere hautzi, atseguinari bideri emanen diot. Baina jauna erran ioen, Abrami erta irri eguindu zara dioelari, atxotu, eta aurri eguia zui eguin ote de hauet. Ote da deruz ere gaitzi jainoarenat erran behala itzulio naiz, urte mugan uan abihiri ianenare, eta Sara ianen du seme bat. Sara ukatuen ioelari, ez dut irriri eguin ialdura gartuan ninen, baina jauna erran nioen ez da hori olarirri eguin du. Arrotze zutitu irenean, beguia eman ituzten sogumao aldera, eta Abraham euien batean euien lagun dioan. Eta jauna erran guen eguin gogo dudana gordeote deuet Abrahami. Jan beharra delari, endaia handi eta azar baten buru, eta lurreo endaui guia unen baitan beneri atzeo adienaz buelos. Udauiten manatu odiotela, bere semei, eta bere gaiteo guiei bere ondoti deguira deaten jaunaren didea, eta idu deaten uena. Eta huentasuna jauna Abramen alderat bete deanat berari, aipatu diozan guia. Jauna errandioen beraz, Sodomao eta Gomorrao deiadarra beratu da, eta ebien bekatua, hainitz gaiztatu. Jautzio naiz eta ikusio dut, ea beren eguinaz osatu dutenetz niri heldu ia gaitan deiadarra, jauin deadan, ala den edorezten. Itzuli iren, handi eta goan iren Sodomara, baina Abraham gelditua agoen oraino jaunaren aitzinen. Eta bilduri erran ioen uena, gaiztagunere galdu du. Alin badira berrogoi eta amarguena giri hortan, galdu dire bere euin eta leku horri ez dio barkatu berrogoi eta amarruenen gati hor aurkitzen badira. Urrunda, gani eguinen baitu hola olana, eta hilen baitu uena gaiza guiare euin ez da, hori urean urguia juiatzen duuna, ez du holao juian enduri emanen. Eta jauna jardetzi joen Sodomao hirian aurkitzen baditut berrogoi eta amarruen leku guiari barkatu odiot euien ariaz. Abraham minatu itzaioen berriz,
erraten ioelari, behin hazin haienaz, gueroz binatu naizene jaunari errauts eta hauts nahien arren. 50 gorz esaz balira, irikuia sau, inaue 50 eta boren. Gati jauna, iarretzirioen, ez dut sautu han, aurkitzen baditut 50 eta borz. Berriz ere, Abraham ere erran dioen, baina 50 aurkitzen badia, ere guinen du iardetzi uen ez dutko 50 ariaz. Abrahamek erran ioen jauna, etzaitela, otoi samur minatzen banaiz, oraino ere, eta hor 20 eta 10 aurkitzen baditu, iardetzi uen ez dut eguinen hor atzematen baditut, 20 eta 10. Abrahame erran uen behin abiatu nahienaz, guerosti minatu naiz, ene jaunari eguinen du gogoi kausitzen baditu gor iardetzi uen ez dut iren 20 ariaz. Berriz ere, Abraham erran dioen garreueitzen daitut, jauna, etzaiten asarre oraino minatzen banaiz, behin, eta horra aurkitzen baditu, 10 erreguinen du, eta iardetzi guen 10 gati ez dut sautu. Abrahami minatzetik gelditu, eta jauna goanen eta Abraham itzuli enbere lekura. Igunean, bi engueru etorri gen Sodomaralot hirio ateetan jarri agoelari ikusi dituenean, zutituen eta bidera, gon itzaioten lurrera gurturi adoratu dituen. Eta erran dioten otoizten aituzet, jauna atozeuen, mutilaren etea, eta han egon aizte garbiatzue hangoa eta lotu aizte berriz uen bideari, bihar goiean gauiek iardetziuten, ez egonen gare plan. Erzatu ituen bazterrarazteotzat, bere etera, eta etean sartu girenean susendu uen onturuna, eta opil gairiza terre eta januten. Baina noera goan baino lehen irio guiona inguratu uten etea, aurretik guiona harreraino popuru guia batean. Eta deituguten lot, eta erranioten non dira, gaur ureretean sartu, ian diren guionak erakagatzu unat, eagutetzagunat. Not hilkien euietara atea bere guibelean ersten nuelari eta erran dioten. Enean aia ez gotoi, olau gaizuiri eguin. Baditut bira laba, guioni, oraino, eagutu ez dutena erakarrio daro zuitzuet, eguinen due, euietaz nahi duena, guion goiei gaizuiri ez eguiteotan eren sartua baitira, ene eraz eguiaren itzalean. Baina, iardetzi dioten abile mendi eta berriz, erran dioten sartu aiz hemen arrotz behela gure juiatzera, etorri aiz eron iruie baino beui teoagu, eta lotin mutiluri gora eguiten dioten eta jarani atearen jauarazteo einean giren. Eta arrotze, ezua heldu dioten lot sartu uten beren ganat eta atea gezi. Eta itxutu ituzten anpoan irena titieneti handien eraino ala non atearein jauzi baitzea haueten gueiago. Erran, ioten guero, loti badu hemen aideen baik zui edo seme edo alaba iriuntari ikiaraz, atzu urea diren guia. Leku, hau sautu dugu horien giragora girandela hotz jaunaren aitzinera, eta sauna gigorri gaitu horien gadea. Lotateraen beraz, bilatuen bere zui gaiei bere alabeuin ezodu beharraituenei, eta erran dioten, jailu iraitezte eta ilkito biuntariaren jauna iria sautzera derama baina guzterian duten, truzauerietan behala minoela. Arguia urratzen hasi, enean gaingueru egeratzen duten gerraten dioterari jailui, aitek eta arratzu ure emaztea, eta galaba, bian galetzadienat oro batue egiritzar guneuin batean. Eta nola luatzen baitzuen gartu duten ezuti, eta haren emaztear eta bi alaba ere jainoa barkatzen dioela hotz. Eta eramanuten eta iritian bo eharri eta han minatu itxaizon uneletan salbagau gure bia, este haula gui belerat beguira, eta etxaitela bara inguru hauietan, baina iasegui mendira bere uingal etxaitenat. Dote iardetxi ioten ene jaunak toi. Urezeia gure aitzinean, graia aurkitu duenaz, gueroz eta ene gainaldian du urrian mendua erakutsi dunaz. Gueroz eneria salbatzeotzat ez naiteo mendira elgaitzaratzen mangabe eta hilen naiz. Bada, ondo hontan hiri bat einetarari ez eguin baite hauek, titia da eta salbatu naiz, hartan ezote da titia eta enebiaren beguiratzeo gazui.
Eta jauna, erran dioen una, non honez irudan, hortan ere, ure otoitza sau, ez deadan, iria einaren galden binatu baitzaizuik. Ibui aitek eta salba gorreren deusien badut eguinen gugor sartu arteo, hori latiliaren deitu, hiri ura segor. Ibuzuian lurraren gainera ateraren eta lot sartu en zegorren. Jauna beraz, jautxarai, uen eruti jauna gani, zufreso eta zuzauria. Eta kondatu dituen, hiri euiek inguru bazter guia ereuin eta hiri eta hoe goiar guia eta lurrean berdatzen eren guia. Noten emaztea gui belerat meguiraturigatz mokortuen. Ba, Abram, goieti jaluiri lehenago jaunareuin egonen tuera. neguiraturioten Sodomari, Gomorari eta inguru hartao bazter, guiari eta kebat ikusi, uen lurreti iraiten labe kea iduri. En noiere jauna xautzen baitzituen toui hartao iria oroitian, en Abrahamez eta salbatu uen lotegon, ian en hiri eta osaupeneti. Eta notiran, en segorreti eta egonen mendian, eta haren bi alaba areuin, eta egonen hilboa batean, eta haren bi alaba areuin. Eta aharrena gaztenari, erran ioen gure aita, aharra da. Eta ez da lurrean guion bat ere, guelditu guri urbil dau egun ilur guio oitzaren garabea. Ato arnoz mozorraraz, deagun eta loeguin deagun unneuin galera, ez uste otxat gure aitaren odola. Eman ioten beraz, beren aitari gau hartan arnoa edatera, aharrena sartuen, eta lo eguinuen aitareuin eta hau, etzengo hartu noiz, alaba etzanen gez, eta de noiz jaimiren. Nere egunean ere, aharrena erran nioen gaztenari, horra, bardak lo eguin dut aitareuin eman deugun gaur ere, anoa edatera, eta lo eguinen du, aeuin beguia deagunak gure aitaren gani aia. Gau hartan ere beren aitari arnoa eman dioten edatera, eta alaba gazteena sarturi lo eguin duen, areuin eta hau etzen orduan ere, ohartu noiz, etzanen alabaredo noiz jaiuiren. Uneletan loten alaba amatu iren beren aitaren gani. Aharrena erdien seme batez, eta deitu uen Moab hau da, Moabitarren aita, egungo eguna arteo, iraun dutenena. Gazteena ere, erdien seme batez eta deitu uen Amon erran nahi baita ene populuaren semea hau ianen Amonitarren aita egun oraino ikusten ditugunena. Abraham handi goani hegoaldeo lurrera egonen adezen eta zurren artean eta ibilien jeraran. Eta erran uen zara bere emazteaz, ere arrebada, Abimelek erarau, errego igorri ituen guiana, eta eraman uen zara. Baina jainoa Abimeleui aguertu itzaioen ametsetan eta erran ioen. Horra irenare eraman duen emazteuia dati elzenarra badu. Abimeleue bada, etzuen ura uitu eta erran, uen jamai jenote du jende jauita terabea eta uena. Horre, bera, eskote darot, erran ene arrebada, eta bera ere ene anaia da, eguindut hori ene bihotzeo laotasunean eta ezuetao garbitasunean. Jainoa iardetzi, ioen badauit, bihotz lauan eguindula horrenkati, beguiatu aitut bekaturik ene alderate txinean, eguin eta etzaitut utzi, haren uitzea. Horai beraz, bi urro emaztea senarrariaren profeta baitareta otoitxe guinen du uretzat eta bioare. Baina, ez badu bihurtu nahi, jauin hau eriotzez hilen aretelau, eta aurea diren guia, Abimeleue, bauaz, bere alak jainiri deitu, ituen bere zei guia eta solasoiek oro erran iotzaten, eta guion guia ikaratu diren Abimeleue deitu uen Abraham ere, eta erran, ioen, erreguin darogu, ergaizui eguin darotzugu erorrarazteo, hanbateo gaitzaen eta enere resumaren gainera behar etxinduena eguin darogu. Eta berriz ere hauen datuz erran uen ikusi du gola eguiteo. Abraham egiarde txiguen gogoetan, egotu naiz. Ene baitan, erraten dudalari lekuguntan, ez da behar bada, jainoaren beldurri eta rilen naute, ene mazteagati, direlaz ere, ene arre bada, eguia zuir ene aitaren galaba, eta ez ene amarena eta emaztetzat hartu dut. Ba, jainoa ene aitaren geteti, hilkierain nauenean, erran diotene emazteari eguindia lau ikustate. Hau sartu bogaren togi guietan gerranen du gure anaia nahiela. Abimeleu ere manio izuien beraz, Abrahami ardia, eta giria, eta mutila, eta nesatua, eta bihurtu ioen zara bere emaztea.
eta erranioen lurra guen aitzinean dago haude, atzeguin du euntuian. Eta Sarari erran ioen una, non eman diotzadan mila, ilarre zoure anaiari, hori da bela bat ian deunat beguien gainean guertaz zenaren guien aitzinean, eta oroit aiteribilioaren tou jorotan ian adela arrapatua. Buero, Abrahame otoitze guini jainoa sendatuen Abimele eta garen emaztea, eta haren nesatoa, eta amatu ian iren. Lehen jauna agortu ituen Abimeleuen, eteo emazteuik guia Sara Abrahamen emaztea gati. Jauna beguietxi uen Sara, aguindu, ian, uen behala, eta bete uen bere hitza. Eta Sara, bere arean amatuen eta erdi seme batez, jainoa lehenago erragian uen ugan. Eta Abrahame, izabeitu guen Sara eguin duen semea. Eta ingure baui uen horigarren egunean, jainoa manatu ian ioen behala. Eun urte bete ituen ondoan, enaita adirura guen isa sortu enean. Eta Sara erran uen jainoa bosteo bide emandarot, hau genunen duten guia bostu dira, eneuin. Eta erran uen berriz, nor sinetxio uen Abrahame enun behar huela Sara? Azten nuela berez nest seme bat ari emana noiz ere jarani agudetua baitzen. Aurrak larritu, enketaian nen igindua, eta Abrahame igineo egunean, eguinuen barazari handi bat. Sarar ikusiri agar eguik toarraren semea, dostatzen, isa bere semeare oin erran ion Abrahami. Ampora tematzu nesato hori eta bere semea, enuen nesatoaren semea, ez da premu ianen isa, ene semeareui. Abrahame hau gogor atzeman uen bere semearenat. Jainoa erran dioen, aurraren eta uren esatuaren gaineo solasoi espeui ulaziduri eduen gaua erran deun Sara enun hau, haren hitzaen isauen gani hartu du ure ondoregoa bereiena. Baina uren esatuaren semea, eharrio dut, jenaiak handi baten buru eren den uganiagoa. Abraham jaiui enberaz, goian boi eta akogui bat eta agui bat ura harture agarri bizarrean. Eharri iozan aurra eman ioen etari gorri uen eteti aga ateratu ondoan bazterrez. Bazte gabilan berzabego mortuan. Eta agui eurakitu enean aurra utziuen aniren uaitzetari baten azpian. Eta goanen eta jarri balasta tiramen batean eta erranuen ez dut ikusio. Ene aurra hilen eta anjarean emanen hauenari eta nikarrari. Oda jainoa enunuen. Aurraren boa eta jainoaren aingueru bate eruti deitu uen lagar erraten ioelari. Ea, ari are, agar ez ian beldurri jainoa enundu. Aurraren boa bera utzia den tuiti. Zuti aite arrau, aurra, eta idu hau. Ez zutieren eguinen baitut jendaia handi baten buru. Eta jainoa ideui jotzan beguia agarra ikusiri urputzu bat goan gen eta aguia beteuen eta aurrari eratera eman. Eta jainoa ian en Ismael eguin eina handitu baitzen eta mortuan egon eta eguin enguir udazte balaztari bat. Eta egonen parango mortuan eta bere ama emaztea, arrara ioen eguito lurreti. Benbora hartan, Abineleue piol bere armada burua gure areuin errandioen, Abrahami jainoa urebinda eguiten ditun guietan. Jainoaz, ineguidau bada, ez tarrugula bidegaberi eguinen ez niri esene aurrei ezetare ene ondoei bainan. Uretxatian dudan ikustate berareuin eguinen darotaula niri eta lurrari daintan arrotz behalariatu baitzare. Eta Abrahame erran uen gingeguinen dutni. Eta Abimeleui iregui diotzan bere guinta haren zeie borraz kendu joten, urputzu batez. Eta Abimeleue, iardetxi ioen, ez dut txauin hor geguin darotzun gaizui,
Hori baina ez da rotau albisteri eman, eta ni ez dut egun arteo aditu. Abraham hartu dituen beraz, ardia eta idia eta eman, iozan Abimeleui eta bie batasun neguiuten. Eta Abrahame bazterrera eman, ituen bere hartaldeti azpian du. Abimeleue erran dioen erran nahi dute bazterrera emanara ditu azpian gorie. Eta une iardetzi, uen, ene esuti hartu ditu azpian gorie ian dauizu idan dekotasunat nik ilatua laputzu hau. Horren gatileku ura deitua iangen bersa bereren, han bie ineguin baitzuten. Eta batasun eguin ineo putzuaren ondoan. Bero Aimele zutituen peiol bere armalau guruagui ereuin eta itzuli iren Palestindarren lurrera, baina Abrame oian bat landatu guen bersaben, eta han deitu guen jaino jaun beti erebaren hiena. Eta luez biianen Palestindarren lurrean. Horie, ola iraran ondoan jainoa frogatu guen Abraham, eta gerran ioen Abraham une jardetzi gioen hemen naiz. Jainoa gerran ioen argau gure seme bakar maite duna, isa, eta guai, ikusteneo lurrera, eta han esaino darotau olaustetan erakutsi odarotzudan mendi baten gainean. Abrahame beraz gauaz, jaioiri zuzendu guen bere astoa eta eraman ituen bere uinbi, mutildazter eta isa bere semea eta eguin nuenean, olaustarau, egurragoan en jainoa banatuian ioen lekura. Eta hirugarren egunean beguia alaturi urrunera ikusi uen lekua. Eta erran ioten bere mutilei, agozte hemen astoare uindi, eta haren semea araseraino goari eta adoratu ondoan bihurturen gareguen gana. Hartu ere, uen olo haustau egurra eta eman ioen, isau izoinera, eta bera, zua eta marraua eramaten ituen ezuetan elkarreuin ioa jari. Isaue erran ioen bere aitari, aita Abrahame iardetsi gioen nahi du, semea Isaue erran uen guna, zua eta egurra bainan olo haustau bitiman onda. Abrahame iardetsi gioen jainoa bera harta hartu du semea olo haustau bitimaz beraz, aitzina oaen dia. Eta heldu gian iren, jainoa erakutzitu ira Abrahamean alatu uen aldarebak eta zuzendu egurra haren gainean, eta Isa bere semea eharri uen esteaturi aldarean zuzendua uen egurraren gainean. Eta esua eratu guen eta lotu emarrauari bere semearen imolatzeo. Eta guna jaunaren dainguerua oiu eguiten dioela eruti Abraham egiardetsi dioen una non nahien. Ainguerua erran ioen ez edarezua aur horren gainera, eta ez dioura eguin bini egutu dut orai jainoaren beldurra badugula, eta ez du nigati gupidetsi gure seme bakarra. Abrahame itzuli ituen beguia, eta begui belean ikusi guen ahari bat atarretari laharretan atzemana eta harturi oloaustetan esaine guen bere semearen gorde. Eta leku hura deitzu uen jauna ikusten du hortari erraten da. Oraino egungo egunean jauna ikusio du mendian. Eta jaunaren ainguerua berriz deitu uen Abraham eruti erraten joelari. Ene guruaz ineguindu dio jaunaren hori deguindun eta espaitu gure seme bakarra, gupidetsi nigati. Benediatu gaitut eta popunatu dut. Ure aiar eruogiarra, behala, eta ritxas bazterrean den legarra, behala ure ondoregoa, ianen da, bere etxainaten jabe. Eta gure ondoregoan benediatua ianen dira, lurreo, gendaia guiaren eneitzen manu eguinaren. Abraham itzurien bere mutiletara eta goan iren bersabera eta han gueldituen egoitzaz. Horiek hola, guertatu ondoan etorri iren Abrahami, erratera, bela ere, semea eman diotzala, haren anaian aurri. Usaharren abuz, unen anaia eta muel siriarren aita. Eta azed eta hau, Peldaz ere eta lapo. Eta batue lehentari sortu baitzen errebea, hori semegorie eman dio zanmela Abrahamen anaian aurri.
haren noaide Erroma deitzenena ere eman iotzan tabe gaantaz, eta ma. Sara bilan ereuleta gogoi eta azpi urte. Eta Ilianen arbereo irian geina, baita Hebron enango lurrean, eta Abraham etorrien haren deitoratzea, eta harin irare ematera. Eta deitoreti alatu enean binatuen zeten semei erraten iotelari. Arrotz eta bide ante bat naizuen lekuan indaueuen artean hobi baten uena, eorz tealanen ia. Eten seme ilardetzi uten diotelari. Enun gaitzatzu jauna gure artean, arek jainoa enaitzinari bat, ure ia gure hobi hautatuetan, eorz hau ni horrein debeatu odarotzu ure gila bere hobian earea. Abraham zutituren, eta gurtu leku hartao jendearen aitzinean, inaeten ganik jausten baita. Eta erran ioten, ongui baitzu ere horzdeadan, ene ia enun neaue ere eta enetzat bitarteo. Ela oiozuite Efronzi horren semeari, eman deadan bere landa holanduen agillo bikuna bere balio ederrean utztialan hoen aitziean, eta earnean hori baten jabe. Efron eten semeen artean egotenen, eta iardetzi gioen, Abrami hiri hartao atera bilen iren guie aditzen utela erraten uelari. Ene jauna, ez da gori golagianen bainan, hobe birelun hau erraten darotzudana ematen darotzut, enen landa eta hartan den agiloa eneko puluaren semea leku ehorzau ure hila. Abraham gurtu entuli hartao jendearen aitzinean. Eta guien erdian minatu itzaioen, Efronio toizten aituten un neaune emanen darotzut diuo, landarenat ar hau, eta hola eorio dut, anene illa. Eta Efrone jarde txioen. Ene jaunaren une hau talde egiten du nurra, lau egun hilarre sozio balio ditu hori da gure eta ener arteo preioa, baina nerda hori egorz hau ure illa. Hori gaditu guenean, Abrahame pisarai uen Efrone galdatu dirua, eten semea lekuo lau geun hilarre sozio diu egutua. Eta gueriak eguina ian den aitzinean, Efronenain landa intan baitzen. Argillo dikunak mombreri beguira, agoena. Ala landa nola, argilloa eta inguruan, hartao mugarrietan iren guaitzuia. Abrahamen ezur eguiten irela eten semea, eta hiri hartao atetizaren iren guia lekuo. Eta goletan Abrahame hori uen zara, bere maztea landao, argillo bikunean dina manberi baitago beguira, hau da Hebron ganango lurrean. Eta landa, eta hartanen hilgoa eten semeez agueritan eharria ian iren Abrahamen ezu obitzat. Abraham aharra engeta adin gandioa, eta jauna benediatuen gaua guietan. Eta erran ioen bereretreo zeia harrenari bere ontasun guien duruo guenari, eharrau ure ezua ene izterraren gainean. Jauna zeru nurren jainoaz, ineguin deaun ez du laene semearen atze maztetaton etxio, anan ninagoen tuio alabari. Baina goanen arela, ene herri eta ene aidegora, eta handi hartu dula izaren semearen atemaztea. Zeia iardetxi joen, emazte birirez bada, ene bintou iuntara, etorri nahi deni bihurtu behar dut ure semea ilkiaren dekuda. Abrahame erran dioen beguira dula, ene semea behin ere, ala biurraztetik. Jaino jaun erua ene aitaren etxetir eta ene sorlekuti ateratu nauena niri minatu eta ineuin errantarotana ure ondoregoari emanen diot lurrau, bera, igorrio du gain gueru bat ure aitzinean eta handi hartu du emazte baten semearenat. Baina emazte bia ez balitzaitzu jarrainik nahi, inaz, etxintazue esatua bakarri ez biurraraz araten esemea. Zeia beraz, ezua, eharriguen Abraham bere nausiaren izterraren gainean eta ineguin ioen solaz horren gainean. Eta hartu dituen, 10 gamelu bere nausiaren artaldeti, eta haen ontasun guietari irarturi bere oin bideari emaren, eta iraran Mesopotamia barna nahorren dira. Eta ilunean, amelua gurralai ituenean, iriti hurbil putzu baten
aldean emazteuia uruetara ateratzen ohi diren tenorean erran uen. Jauna, Abraham, enen nausiaren jainoa elau izuit otooi egun eta ikustategian, hau Abraham, enen nausiarenat. Una, non nahien iturri baten ondoan, eta hiri hortao egoiarren alaba, hilkio dira, uruetar. Beraz, nesata, einari, erranen baitiot makurdia dau ure pegarra edan deadanat, eta iardetzio darotana edan gau, eta ure ameruei ere emanen diotet. Edatera, urarian beti isa gure erbitzariarenak bere dueuna, eta hortari eagutu dut ikustate iandura ene nausiarerat. Solaz horie bere baitan iragan ituen ordu, una errebea mela Abrahamen anaian aurren emaztearen seme batuelen alaba ilkitzen, ela pegarra soin gainean ekaren uela. Nesata baten hainitzko garagarria eta donela osoi ederra, guioni eagutu gabea, iturrian iaturi eta pegarra, beteri guibelera itxurenen. Zeia aitzinera guan gitzaioen, eta derrandioen indau ure pegarreti ursorta bat edatera. Iarretzi ioen edan hau jauna eta harinli pegarra besoetara jautsigi eman ioen edatera. Eta edan uenean nesata erran joen ateratu diotet ura ure ameluei ere guiek edan garteo. Eta pegarra zuetara usturi laster eguinuen berriz putzura aurra teratxera eta emanioten amelu guiei. Zeia bizuitartean isiri gagoen beguira jauin naizea jauna bidaia hon eguinote joen. Ala gez, neraz, amenu ere edan, ian utenean guion horre emaniotzan urrezo beharri eta bi zilo pisu gutena. Eta bi esumuturreo 10 zilo pisu gutena. Eta erran joen noren alaba are erradaun ibala egon lekuri ure aitaren etean. Jardetzi joen batu ulen galaba naiz, eta gura, mela eta naur haren senarraren semea. Eta erran ioen oraino badagure etean lasto, eta belar hainitz eta egon leku esaia. Guion agurtu, eta adoratu guen jauna. Erraten guelari Abraham enen nausiaren jaino jauna, enen nausia ez du abetu gurek ikustateaz eta eguiaz eta bideguenaz, eraman nauen nausiaren anaiaren etera. Nesata beraz, laster eguin nuen getea, amaren gana eta aditu guiarerran ioizuien. Oda errebea, anaia bat bauen laban deitzen enaina, errezan gatera baitzen guionaren gana, iturriaen lekura. Eta ikusi ituen ondoan beharri eta hoa, eta esunuturreoa bere arrebaren esuetan, eta enun solaz guia, arreba ikarri iotzana, erraten huelari unela, minatu ait niri guionak etorriren guionak gana harinak suti baitzagoen ameluen aldean eta agiturri ondoan. Erran gioen, zarraite jaunaren beneniatua ertan haude anboan antolatu dutetea eta ameluen touia. Eta zarrara iguen aterbera, amerua ustu ituen eta eman zuiten lastoa eta belarrar eta berari ura garbigitzan angoa eta areuin etorri iren guion ere bai. Eta areitzinera emanioen ogui bat une erran uen ez dut janen enezolazak eguin ditzaran garteo, labane iarretzi gioen minagaite. Eta une egerran uen Abrahamen zein naiz, eta jauna benedionen azaiari zuri ditu, enen nausiaren gainera, einagandi eguin baita, eta eman dio zui, ardi eta idigiar, eta oren mutil, eta nesato amelu, eta asto. Eta zara, enen nausiaren emaztea seme bat eman dio, enen nausiei bere arean, eta ituen guia eman dio izui. Eta enen nausia ineraguindarot, erraten arotalari, ez dio ene semeari, emazteri honetxio ni nagoen lurreo ananearren alabetari. Baina goanenare gene eraitaren etera, eta ene aire goti hartu dio emazte bat ene semeari. Eta ni iardetzi dio, baina nesata ez badu, etorri nahi.
errandarot jauna geinaren aitzinean, baina bila igorrio du. Bere ainguerua ureuin eta bidatu aitu gure bidean, eta emazte bat hartu odioen esemeari ene aidekoti, eta ene aitaren eteti. Ene burotisa ugianen are baldinen ea aidetarakoan, eta ez badarotzute ematen. Etorri naiz, beraz, eguriturrurera, eta erranian dut, Abrahamenen ausiaren jaino jauna, bidatu banau orain nide eramadan bidean. Una non nahien itur ondoan donela uruetara ateatu odena, eta nikani aditu duena, indau ur sorta bat eratera ure, pegarretzi, eta erranen darotana, ean hau, eta ure ameruei ateratu diotet, ura gura beragian bedi jauna ene nausiaren semeari bere idioen emaztea, eta horie ene baitan iragaiten nituelari garrebeara aguertu da soin gainean lekaren uen pegar bateoin eta jautsi da iturrira, eta ateratu du urare eta errandioti nau sorta bat edatera. Eta harinli soineti zautsi du, begarra, eta errandarot edan hau eta edaranen ditut, ure amelua edan dut, eta edaran ditu amelua. Eta galdea, eguin diozat eta errandiot, noren alabagare eta iardetzi darot naur, eta melaren seme batuelen alaba naiz, argatire arridioizuit beharria etaua, bere beguit artearen erereo, eta esunut urreoa ukaraietan. Eta gurturi adoratu dut jauna, benediatzen dudalari Abraham enen nausiaren jaino jauna bideuenaz. Bidatu nagoena, enen nausiaren semearenak, arnean, haren anaiaren alaba. Horrengati baldin ikustate iniezian gogo badue, enen nausiaren aldera, erra dauen iri bainan bereri badue gogoan erra daue, ura ere itzuen nadien esuinera edo esuerrera. Eta labane eta batuele iardetzi uten, jauna gani atera da sobas hori ez de hauegu deusere giardu ureuinaren gogoaz, hanpodeni. Una errebea ure aitzinean, arau eta oai, eta jauna, binatu gian den behala, ian beri ure nausiaren semearen emazte. Abrahamen zeia aditu uenean, hori lurrera eroriri adoratu uen jauna. Guero ateraturi hilarrezo, eta urezo unia, eta soineo doainetan eman iotzan errebeari, emaitzareguin iotzaten ere haren anaiei eta amari. Onturu da, asirik jaten eta eraten egoniren elkarreuin zeiagoian jaiuiri minatuen utzne hau eguibeleragoan narienenen hausia gana. Errebearen anaie eta ama iardetzi gioten desata, gure uin egon bedi 10 bat egun bedere, eta guero oanen da. Erran uen ez niauela otu oigirueren jauna bidatu bainau, ene bidean utz neaue guibelera goan nadien ene nausiarana. Eta iardetzi uten deite deagun nesata, eta berari galda diogun nahi duen. Deitu eta etorri enean galdatu gioten nahi du goan guion uneuin iardetzi uen goanen naiz. Igorri ituzten beraz, errebea eta bere unidea, eta Abrahamen zeia eta haren laguna. Eta hauian atzen diotelari hori, onbat beren arrebari, eta erraten diotelari gure arreba are mila, eta mila ondoregoz, beratu are balin baure ondorego agian bedi bere etxaien atez nausi. Errebea eta beren esata igani, beraz, ameruen gainea jarraiu igiren guionari eina, alu itzulen baitzen bere nausiagana. Muga berean, isa pasaietan, abilan bidenaren eta ikusten duenaren niena ekaren duen putzu bidean ean hegoaldero lurrean egoten ken, eta ateratua en irunean bere gogoeten denabilera, landetan eta beguia alatzeareuin ikusi ituen urrunera amelua heldu irela. Errebea ere, isa ikusteareuin zautzi en bere ameluti. Eta erranioen zeiari Nordalanda gaindi gure bidera, heldu den guion hori eta jardetxioen enen nausia bera da, errebea harturi bere ala bere bela, estalioen berburua.
zeia bizritartean, Isaui, erran iozan berere eguinari guia. Izau ez arrareioen errebea zara, bere amaren onan eta emaztetzat hartu guen, eta amat maitatu guen non jabaldu baitzioen bere amaren hileti, etorria uen bihotz nina. Hola, Abrahame hartu guen bere emazte bat, etura deitzenena. Eina erdi baitzen Alanez, kesanez, madanez, marianez, keskoez eta zuez. Jesan, ian entzabaren, eta dadanen alaita dadanen semegian iren, asuin, latuzin eta lomin. Madian engani atera giren epa, oper, eno abidak eta, elda, hori eguia deturaren umea. Eta Abrame bere ontasun guia Isaui eman iozan. Baina doaina eguin iotzaten oaideen zebeei, eta bera bi helari oraino berei, ituen Isauen gani, iguzui sortaldeo Bazterrea, bada Abrahamen bi hitze urtea, ian iren egun, eta 60 eta 15. eta aituz ilianen aharego batean adin handian eta egunez bedear eta batu, enbere populuari. Eta Isa, eta Ismael bere seme, ehori uten Efron zehoren seme, eta arraren landan denar, hilo bikunean, Mambre aldean. Eten semei erosiotena han ian ehoria zara bere emaztearen bin. Ura hil ondoan jainoa benediatu guen Isa, haren semea biden eta ikusten duen haren putzu aldean egoten ena. Una Ismael Abrahamen semea garregoitoar sararen nesatoa, gani ianaren ondoregoa. Eta hauie dira, haren semeen hiena, beren deitzura, eta ondoregoetan Ismaelen semea harrena nabaiotu, guero eta adubel eta masan. Masmaereek eta duma eta masa. Adar eta tema, eta jeturretan apiz eta ema. Horie dira, Ismaelen semea eta gien gori eruien gaztelu, eta arigiena eurien gamabil leinuen burua. Eta Ismaelen bitze urtea, ian iren eun eta gogoi eta mazpi eta aituz inlen eta batuen bere kopuluari. Eta bere egoitza ian, uen ebilati eta zurre lainoain aguitoari meguia baitago, Asirian sarean bere, anaia guien aitzinean, hil em. Hauie dira, oro bat Iza, Abrahamen semearen ondoregoa, Isa, ian, Adaamen seme, eta 40 urtetara, heldu enean gemaztetzat, hartu uen errebea batuen Mesopotamiao Siriarranen alaba eta Labanen arreba. Isaue jauna otoiztuen bere emaztearena ateren baitzen barretar eta jauna enunuen eta errebeari eman ioen aurbidea. Baina bi ume guduatzen direnaren sabelean, eta erranuen hau gola guerta atzeoa baitzaitan, erren beharri aurdun guertan indadien, eta goan enjaunaren onsultatzera. Jauna diarde txikioen bi, jendaia dira gure sabelean, eta bi populua, bi aldetara jarrio dira gure sabeleti bereti, eta populua garaitu odu, eta aharrena astenaren azpio ianen da. Ordu erditzea guga, etorrien eta guna bi biritik auzitu direla haren sabelean. Lehen hori, ateratuena gorrastaren eta guia aberelaru bat behala hilez betea eta deitu agian den esau bigarrena, ateratuen berehala anaiaren hangoa esuz, ati ubitzen uen eta horren gati deitu uen jau. Isa 60 urtetan gen aur hori ez sortu itzaizonean. Morroindu irenean, esau kiztari anetsu ateraen eta bazterretan abilan abainan jau guion laoa goletan egote den. Isau esau maiteuen erenaren hilatari jaten baitzuen, baina jau benderrebearen bihotzeoa. Bla jaube zuzendu, uen jauria esau anpotinekatua, etorrienean arengana. Erranioen indaulirik jate gorrasto hori eren aigitz nekatua bainaiz, horren gati eman ioten iena edom. Jaube iardetxi, ioen saldia dau urepe mutasuna. Esau erran ioen una non, irien nahien ertao duet, kemutasuna. I negui dau beraz dio, jaube esaogin eguin ioen, eta premutasuna saldu. Eta hola oguia eta dilista azpila, harturi jan uen eta edan eta goan en hanbat grinatu gaberen salduguen bere premutasuna.
goda, gozete bat, ateraturin lurraren gainera, Abrahamen egunetan guertatuen agortasunaren ondoti izagoan den Abimele jeranan Palestindarren erreguerenaren gana. Eta jauna, aguertu itxaioen eta erran ioen etxaitela jautxe guitora, baina gueldi aiteni erranen darotzutan lurrean. Biraia, bat eguiu hartara, eta gure guindianen naiz, eta benediatu aituteen uri, eta ure ondoei, erranen darozuitzuet leku hauie, oro Abran, ure aitari eguindian dio dandinari bere bidea ematen dio dalari, eta beratu dut urea jareru, jarra, behala, eta leku hauie oro emanen diotzatet ure ondoei, eta ure aian benediatu dira. Nurreo jendo ikuia, eren Abrahame obeditu baitu gene erranari, eta neguiratu baititu ene ordena, eta manua, eta idui eremonia, eta leguea. Iza egonen beraz, keraran. Eta tobio guione galde guiniotenean, bere emazteaz iarde txioen, enera rebala, en lotzaen aitoreo esonaz batua, ela, areuin beldurrez, eta hil eaten, haren edertasunagati. Eta enbaitegunen buruan, eta han aguelagi Abimele Palestindarre gerreguea lehioti behatzean ikusi guen bere emaztek errebeareuin dostatzen, ari ela, eta ekarraraioen eta erranioen, agueri da ure emaztea dela, noraz gueurra, errandu ure arreba dela, iarde txiguen, horrengati hil beldur ninen. Eta Abimeleue, erranioen ertaoen ganatu gaitu, norbait guerta aiteueen popuruti gure emazteareuin ibilioeni eta bekatu gandi bat erorraraio induen gure gainera, eta manamendu eguin nuen populuari erraten nuelari. Uion horren emaztea uitu duena eriotzez ian beri. Eta Isaue eraina eguin nuen lurrartan, eta urte berean bildu guen baten ateun, eta jainoa benediatuen. Eta guiona, gorituen eta beratzuz, eta aberazuz, ioan oso ianti eguen edin arteo. Betuen ere, hain itxardi eta idi eta eteo jende Palestindarre hortaz bekaizturi. Lurrez bete eta tapatu dituzten Abraham, haren aitaren seie, hilatu dituzten putzukuia, haren denboran. Hain beretaraino non, Abimeleue bera izaui, erran baitzioen, urrun aiteguari eingu baino gainitz boteretsuago eguinare. Eta ura guidera itzulien jerara berreara etore betan gegoteo. Eta berriz, iatu ituen Abraham bere aitaren seie, iatu ian ituzten bere putzu batzue, eta kuero ura hilondoan Palestindar eta baturian ituztena, eta aita lehenago eman iotzaten, hien bera eman iotzaten bera ere. Errean ere, hilgoa eguin ituzten, eta hor biak ausitu uten. Baina han ere makurra biztu dioten, jerarao garaine izauenei, erraten utelari gureala. Ur hori, aria hortaz putzuari emanioen hangu ertatuen etiriena gueurleku. Guero, iatu guten bere bat eta hartaz ere bilatua ian giren eta deitu guen etxaileku. Handikoani, iatu guen bere putzu bat eintaz makurri espaitzuten ian, hartao deitu guen aballeku, ioelari jauna orai abalera eman gaitu, eta berarai gaitu lurraren gainean. Guero, tou hartari iganen berzabera. Non jauna aguertu baitxitzaioen gau berean, erraten ioelari ni naiz. Abraham uraitaren jainoa. Ezian beldurrieren gureuin, bainaiz, benediatu aitut eta popurara jo dut ure ondoregoa, Abrahamen zerbitzariaren ariaz. Horrengatigan, alatu uen aldare bat eta jaunaren iena, deituri edatu uen bereola eta bere zeiei manatu, ioten eguineaten gutzu bat. Toi gartara, gerarati, etorrik iren Abimeleoat haren abizuidea eta pior soldadoen buruaguia. Eta Isaue, erran ioten ertan heldu aize iginduen eta guen artetik endu duen guion baten gana. Iardetzi ioten ikusi dugu jauna ureuin dela, eta horrengati erran dugu ina ian begi gure artean, eta batasun eguin deagun. Gaizu hiri baterek eguin ez diagunak gu ure puzuetari deusere uitu ez dugun behala, eta guri damu eguite hori eguin ez dugun behala, baina bauean digorria itugu, jaunaren benedioneaz gainditua. Eman dioten beraz, barazari bat eta jan eta edan ondoan. Oian jainuiri ineguin guten elkarri eta Isaue, bauezui gigorrituen berentu guira. Una bala, egun berean, Isauen zeia, etorri gitza izoela, hilatu uten putzuaren berrieuin iotelari atzeman dugu gura. Hartari deitu, uen ura, nasai leku eta iria orduan harturi orai, arteo ekarri du bezaberen iena. Hola,
Esau 40 urtetan hartu, ituen bi emaztek Judite ber, eta arraren alaba, eta basemat eton leku berearen alaba. Ninesa eta goia eta muztatu ituzten Isauen eta Kerrebearen bihotza. Ba, Isa hartuen eta beguia lanbrotu itzaizon, eta etxe hauen ikus deituguen Esau bere semea harrena, eta erran ioen seme jardetzi uen hauna. Aita erran dioen ikusten du hartu nahiela eta ez da bidala ene hileo eguna. Arratzu gure armaguei unia, eta balazta, eta atea aitean pora, eta erbaitatzeman du eunean. Eguindia dau, hartari, jaui bat ni maite duda dauina, eta ekardia dau, jandea dan, eta ene harina benedia aitzan hilnadien baino lehen. Errebea hori adituri eta Esau anporagoan, enean bere aitaren manuaen betetzera. Erranioen jau bere semeari aditu dut ure aita minatzen, ure anaia Esaureuin erraten nioela. Ekardia dau ure iti eta susenditzalazu jauia jandetzadan, eta benedia itzalan jaunaren aitzinean hil baino lehen. Orai beraz, ene semea enerranei beguira gaite. Eta hartalderagoani ekardia datzu bipiztia, obena euietari eguindetzadan ure aitari laket aizoen jauia. Eta aitxineraren manen diotxatxunean eta janduenean, benedia aitxala hil baino lehen. Ja horegi ardetxioen badauiu, Esau enean aia guion hiletsua dela eta ni deguna. Aita ui banina eta egut beldur naiz, uste iandean enganatu nahian dudala eta benedionearen ordeburoa bildea dan ene gainera. Amar erran nioen ene gainera, jautz, berien esenea buru ura bakarrini deguida aite bai, eta ekartia dau nik errana. Boan, en ekarri guen, eta amari eman une jauia zuzendu ituen jauben aita, laket ituela hauien behala. Eta etean ituen Esauren soina hori ederrena zauni, iozan jaubi. Eta resua inguraturio zanpiktia larruz eta istali lepo agueria. Eta eman iotzan jauia eta ogui errearai ituena. Eui eramanik jaube erran uenen eraita, Isauek iardetzi uen balanut norrareen esemea. Eta jaube erran ioen, Esau ure semea harrena naiz niru, manatu behalar eguin dut jaiui, aite jarra aite eta jan hau gene egiti guero. Benedia nean ure harim. Eta berriz, erran ioen, Isaue bere semeari noragunen laster atzeman ahalian du ene semeari ardetxigioen. Jainoaren nahiarian da laster aitzinera etor gauida nahi nuera. Eta Isaue erran dioen hurbil. Hau izuik unatu hui, aitzadan ene semea eta eaguzteadan ea ene seme Esauaren ala ez. Eta jau hurbildu itzaioen gaitari. Eta Isaue guitu ondoan ura erranduen minore guia zui jauben minoa da. Baina nesuak Esauren esua dira. Eta etzuen egutueren haren esu hiletsue anaia aharrenaren esuen itura hartu baitzuten benegiatzen nuelari beraz. Erran ioenuare, ene seme Esau giardetziuen bai ni naiz. Aita, erran ioen, ene semea ikardia datzu gure gitia zauia benedia gitzan ene harima esainia jan ituenean, jaube esaini dioen, arnoa ere ura edan, eta... Aita, erran nioen hurbil hau izuit, eta indau musu baten esemea. Hurbilduen eta musu eman nioen, eta haren soinioi arioten gurringo hausnatu uen behain laster aita benediatzen, uelari erran nioen, ene semearen gusaina da jauna benediatu duen landa bete batena behala, jainoa ereruo iginaz eta lurreo goritasunaz, eman deauna oguiaren eta arnoaren nasaia. Kopulue errebitxa itxatela, eta lehenoe adorarian aite ure anaien jaun eta ure amaren semea gurbeitez ure aitxinean madariatzen gaituena, berarian bedi madariatua eta benediatzen gaituena, ian bedi benedianez betea. Izaue bere solasa akabatu behain sarri eta jaube ikienean Esau getorrien. Eta bere giti hau jau irerrea ekarri ikiotzan erraten ioelari, jaiuri, aite, aita, eta jangau ure semearen iti benedianean ure harima. Isaue erran ioen norrare,
bada ugune iarde Txibuen ezau naiz ni gure seme aharrena. Isa harridura araitzean jarrien eta zinez baiteuen baino gehiago miretxigi erran uen. Nor da bada, orane berigi atzemaneti ekarri darotana. Eta jan baitiot orotari, etorri baino lehen eta benediatu dut. Eta benediatua ianen da. Ezaua ditu, ituenean aitaren solasa, marruma handi bat egin nuen, eta bihotz guia eroriri erranguen benedia, nehau ni ere baita. Izaue, iardetziuen, amarru erian, etorri, aiturrean aia, eta hartu du ure benedionea. Eta esau errandioen oraino uenui emana, ian aioia hoben gienaren bigarren aldian, jaguara inauene lekutiene premutasuna eraman darot lehen eta orai bigarren eotz atxeman darote de benedionea, eta berriz ere aitari errandioen, enetxatere, ez du beguiratu benedioneri. Izauek iardetxi uen, eharri ian dut gure jaun eta bere anaia guia azpiotu diosat oguiaz eta arnoaz jarri dut eta guerostien semea ere guien dut gehiago uretzat. Ez hau errandioen aita ez ote du benedione bakar bat ere, otu izten aitut benedia neaun ni ere eta horroaz nigarre guiten baitzuen. Izau eguituri erran nioen ure benedionea, ianen da urraren koritasunean eta eruginean. Nioare, ezpataz eta ure anaiaren erbitzu ianenare, baina etorrio da ordua non iarrosiren eta kehenduo baitu uztarria ure lepuoti. Ezau gaitzi izoan, aduan, beraz, beti jauk, aita eman nioen benedionea. Gati eta eguin nuen bere baitan etorrio dira, ene aitaren donu eguna eta hien dut orduan ene anaia jau. Errebea, hortaz jauizun eguia janen ekarrarairi jau, bere semea erran ioenguna esau, ure anaia diziduz, non gariden hien naituela. Orai beraz, ene semea, adia hau ene solasa eta jaibiri giez eguiu. Aranera, labar ene anaia gana. Eta areuin egonenaren baitegun ure anaiaren azarrea, jabaldadin arteo, hautz dadin, haren gaitzialdia, eta ahanztetzan arteo eguin diozatzuna norbait. Igorrio darotzut gueror eta ekarrara joaitut handiuna ertau galdu ditut, enebi semea batean. Eta errebea erran ioen, izau enebia eginen dut eten alabak atibaldin, jau beleku untago odoletiaren badu, emazte ez dut bi nahi gueiago. Izaue beraz deitu uen jau eta manatuen erraten ioelari, ez da unar, emazteri anango odoleti. Baina deguiu hemen eta goai Mesopotamiaz Siria ora batuen ure amaren gaitaren etera eta handiar hau emazte bat Laban ure osabaren alabetari. Eta jaino guiz, boteretsua, benedia aitxala, beraraz eta popularaz aitxala ian adienat, jendaia azoren buru, eta eman detzatzula guri eta ure ondoti gure ondoei, Abrahamen benedionea, goa deaun gure erromeriago, lurra ure aitasori aguindua ian dena. Eta Izau igorri guenean, goan en Mesopotamia, Siria ora Laban batuel Siriarraren seme eta errebea bere amaren anaia gana. Baina Izau ikusiri aita beneriatu uela, jau betari gorri uela Mesopotamia, Siria ora handi emaztegar eanat eta benedionea eman eta manatu guela, erraten ioelari ez du emazteri hartu anangon esatetari. Eta jau bere burasoei obeditzeo, Siriara goanela. Eta ikusiri oraino gaitza etziotela gogo honez beguiratzen anangon esatei. Goan en Ismaelen gana eta emaztetzat hartu guen aitzmean gituenez, beralde mailet Ismael Abrahamen semearen alaban abaioten arreba. Jau beraz bezabeti ateraturi bai joan karanera. Eta heldu ian denean tui batetara, eta nola han pausatu nahi baitzuen iuzuia etzan ondoan, han hauden arrietari hartuen eta buruaren azpian eharriri leku berean no egin nuen. Eta ametxetari ikusi duen urubi bat mutur batez lurraren gainean, eta bereaz erua uitzen uela, eta jainoaren ainguerua hartan goiti eta beheiti abilan. Eta txauna urubi buruan bermatua erraten dioela, ni naiz, Abraham ure aitaren jaino jauna eta Isauen jainoa uri eta ure ondoei emanen darotzuet, lurrarintan lo baitzauke. Eta ure ondobegoa ian endar lurreo errautza iduri, edatu are iguzuriaren ilkialeti zarralderaino, eta iparreti egoaraino, eta lurreo leinu guia ianen dira baitan, eta gure ondoregoa baitan benediatua. Eta ure ainaia, ianen naiz goanenaren tui guietan eta berriz erakarrio baitut lurruntara, etzaitut utzio, erran ditudan guia bete arteo. Eta notari atxarrienean jauge erran uen eguia zui jauna leku guntanda eta ni enauien. Eta alotxatzen helari arran uen einen den leku hau ikaragarria, ez da hau bere baien jainoaren etear eta gerua atea. Jaube beraz goian jaibegi hartu guen buru gazpian, eharri gian, guen harria eta olioa, gainerak izuri dizuti eharri guen oroitpenetao. Eta betelienat eman dioen lehenagon lua deitzenen hiriari.
eta botu ere nuen, erraten nuelari baldin jainoa eneuin egoten badak eta hainen banau orai deramalan bidean, eta ematen badarozuit oguia jateo eta soinea fausteo. Eta orion euin itzuren banaiz Zene aitaren etera jauna gian endaren esainoa. Eta oroitzenetan landatu dudan harri hau deitu da, jainoaren etea eta esaino daro zuitzut. Jauna, niri emanen dauizuera atzunguien amarrena. Jau loturi beraz bideari, etorrien iguzui sortaldeo lurrera. Eta ikusi huen puzu bat, landa batean, eta irur ardia hartalde ondo hartan, etzana ehen putzu hartari edaraten iren aienda, eta harri handi batez tapatzen gen putzu haua, oitzaen ardiguia bildu, eta harria alatzea, eta hartaldea eta putzu haoan berriz, earea. Eta xaube erran dioten arainei, anaia nongoa arete iardetziuten araneoa. Galdeguin guen berriz, eagutzen due, Laban Nahorren semea erran uten eagutzen dugu. Ongui da gozagarri du, eta horra Gerrauel haren alaba, non geldu den bere hartaldearen bin. Jau bere erran ioten berriz, iguzuia, ora da, oraino eta ez da hartaldea bordetara erakar ordu emogoete beraz lehenago ardiei edatera, eta uero alatxera biurrara iren ditutzue. Iarretzi uten ez da haueguera aienda guia bilditen arteo, eta harria putzuo ahotik endu arteo hartaldeen edarateotzat. Oraino mino huelari una errauen helen ari ela bere aitaren ardieuinen errauele bera alatzen duen hartaldea. Jaobe ikusi guenean, eta nola baitzabien usilena huela eta ardia bere osaba labanena alatu guen putzua estalen nuen harria. Eta ataldea elan alairi musu emanioen, eta minoa goraturi nigareguin nuen. Eta jauinzun derguin nuen haren aitaren anaia, ela eta errebearen semea, eta hau harinigoan en bere aitari erratera. Labane jauin nuenean, jau bere arrebaren semea heldu itxaio elabidera, laster eguinioen, eta besaraturi eta asonbuzu emani eraman nuen bere eterar eta enuni bidaia baria. Iardetzioen ene eurra arereta ene araguia, eta hilabete bat eta eguna iragan irenean. Erran ioen ene anaia, arela otzurruri behar otre, nau erbitzatu erradauer sari hartu dugun. Doa Labane baituen bi alaba aharrena deitzenen liak eta gazteena Gerrauel. Baina lia beguia ituen beti ginzu errauen beguit artez ederra en eta beguira gogalagarri. Jaube hau maite baitzuen, erran uen errauel gure alaba gazteenarenat erbitzatu aitut azpi urtez. Labane iardetzioen, obeduturi eman deadan bere bati baino haude, ene etean. Faure beraz, errauelenat erbitzatu uen azpi urtez eta egun laburra iduritzen aizoen bere amodioaren handia daki. Eta erran nioen Laban igindau, ene emaztea en areuin ezone orepea beteala. Labanea dizuide molo handi bat deituri barazari batera, eguin ituen esteia. Baina narratzean lia bere alaba sarrara joen jauben gana. Nesato bat emanik, elpa beitzenena jau goiden behala hurbildu itzaioen, eta goian etorri enean lia ikusi uen, eta erran ioen bere eraitaguina arrebari, ereguin nahi handu, ezote aitut, errauelenat erbitzatu gertau enganatu nau. Labane iardetxi ioen ez da gure lekuan asturak astena, leheni ezonaz emateo. Bete hau liareuiao astea eta errauen emanen dadotzut bere azpi urteren lanarenat. Jaube galdea honetxi uen eta astea iragan eta ezondu en erraueleuin. Einari kaitan esatotzat eman baitzioen bala. Azuen eotz jaube bere autu horrezona, eguini bigarren hau gogoenagoian
uen bere azpi urtez laban erbitxatzen guelari. Baina jauna ikusiri lia erreinetzen uela ideuiuen unen aurguni derrauel dagor guelditzen helari. Lia seme batez amatuen beraz, eta deitu guen erruben erraten nuelari jaunar ikusi jandu geneapanuna maitatu onau orai eneguiona. Berriz ere, amatuen eta seme batez. Erdireta erran uen eren jauna ikusi baitu erdeinu manuela, eman ian darot zau ere, eta hien emanioen Simeon, eta hirugarren aldio amatuen eta erdien bere seme batez, eta erran uen gorai ere hurbildua itzkene zenarra eren eman diotzadan, irur seme eta hartautz deitu uen lebi. Laugarren aldio amatuen eta erdien seme batez, eta erran goen orai goretxio dut, jauna eta agati aurra deitu uen juda eta gueldituen aurre guiteti. Errau ere ikusi agor agoela bekaiztu itxaioen bere aizpari eta bere senarrari erran ioen indatxu aurra niri ere hien naiz berela. Jau bezamurturi iardetxi ioen niote naiz, jainoa behalaina gabetu baitzaitu sabeleo fruituti. Eta errauele erran ioen baduz nesato bat balagurbila oizo erdidadienat, ene aloan eta haren gani ian detzalan aurra. Eta eman ioen ezonaz, balau. Buiola urbilduri amatuen eta erdi seme batez. Eta errauele erran uen jauna eragauidu enealde, eta enundu, eboa, seme bat niri ematean, eta horren gati deitu uendan. Eta berriz ere amaturi bada, eguin nuen bere seme bat. Einetar errauele, erran baitxuen jainoa erkatu nau, ene aizpari eta garai guelditu naiz, eta aurra deitu uen Neftali. Gia eaguturi aurre guiteti guelditu bela eman ioen, jaobi gelta beren esatoa. Eina amatu baitzen eta seme batez erdi. Lia erran duen orionean eta argati eman ioen gadienat. Elpaiguin guen bere seme bat ere. Eta lia gerran uen gori. Ene doa txutasunerao, en doatsua erranen naute, emazte biek horren gati aurra deitu guen ase. Bala, erruben dandetara, ateratuen batez, ogui epaitzetan, atzeman ituen urrio bia eta ekarri iozan bere ama, liari eta errauele, erran ioen aizpari indau gure semearen urriro bietari, une iarbetzirioen. Ez tote haitzu, asui, iduri zenarra eramatean niri ene semearen urrilo bila eraman gabe. Errauele erran dioen, ure semearen urriloen tru gaur lo eguin beha jaube ureurin. Eta jau arratzean landati heldu gelari bidera. Ateraturilia erran dioen ato gaur ni gana eren. Ardietxi baitzaitut ene semearen urriloen zari eta gau hartan lore guinuen liareuin. Eta unen otoitza enun ituen jainoa eta amatuen eta bosgarren semeaz erdi. Eta erran uen jainoa saristatu naueren enen esatoa eman diodan ene senarrari. Eta aurra deitu guen izar. Berriz ere eri horra, guertaturi eguin duen zeigarren seme bat. Eta erran guendo hainonez doatu nau jainoa, aldiuntan ere, ene senarra, eneuin egonen da, 6 semeren, aita eguindu dalautz eta argati aurra deitu guen aburon. Unen ondotigian uen galaba bat tina deitua. Errauelez ere oroitu ian enjauna enunuen eta ideu irioen aurrunia. Erraueliorra huertatuen eta erdien seme batez erraten uelari, jainoa kendu darot ene laidoa. Eta aurra Josek deitu uen erraten nuelari jauna eman bia atoraino bigarren seme bat. Josek sortu ondoan jaube erran ioen bere aita guinarre bariutz nehau biurera ene herrira eta ene sorlekura. Indatzu guan nadienen ere maztea, eta ene aurrarenien iateo erditzatu baitzaitut badaulu nola erbitzatu baitudan. Laban ere erranioen keraia ardietx, biature haitxinean den froganaz, eagututut jenoa gugati, benediatu nauela. Erorreze da hau eman behar darotzudan zaia. Jaube iarde txiguen badauiu nolatan gerbitzatu baitudan, eta gure ondasuna
ere guinden ene ezuetan uti ginduen ni etorri aitzinean eta orai aberatze guina. Are, eta zauna benediatu haitu ni sartu nahien orduti huen da. Beaz ni ere noizbait hotxe eman Otedan, ene eguiteoei. Eta labane erranioen ere emanen darotzut. Jaube iardetzioen ez du deuseren nahi baina eguiten baduni aldatzen dudana, alatuo eta hainduo ditut berriz ere ure haien da. Ikarratzu ure hartalde guia eta berez atzun nabardurari eta gilean pintar mari duten ardia oro eta guerri pintar naturi eta nabarra etorrio diren guia naiz ardietan naiz zaunetan ianen diraren esari. Eta gueroan, ene guentasuna iardetzio du, enetzat etorrio aitzunean, ene sariaren emateo gordua, eta nabarra, pintar natua, edo uerra ianen ez diren ardi, eta haunzguien jarrio darotet, oinaz. eta labane iartetxi ioen honesten duture galdea. Eta egun berean berei, ituen aguz, eta ardi, eta aker, eta ahari nabar, eta pintar natua, eta golore bat eta hartalde guia erran nahi da, oro zuri edo bera, ena eman ruen bere semeen zuetara. Eta irur egunen bidea, eharriuen bere, eta bere zuiaren artean, eina alarazten baitzituen gainerago hartaldea. Jaube behaz harturi buru zamanda, eta albo aroe batzue ahala kendu dioten, enbaiti, eta ahala kendu ondoan larrutua, ian irenetan zuria aguertuen, baina oso utzi ituen aferde uelditu diren eta horretan olore bat, baino gueiago eguinen. Eta ea dituen azuetan dinetara izuren baitzen ura hartalde, eratean beguien azpian dian detzaten aroa eta beguien aitzinean gerranaliteenat. Eta guertatuen ardia aroei beguiratzen iotela, estan orduan, eta ume pintar natua nabarra, eta aso aranetaoa, eguiten ituztela. Eta jaobe bereiuen hartaldean eta agaroa, eharri ituen gazuetan, aharien beguien azpian, eta uriak eta belari iren guia labanena iren gaineraoa, berriz jaubena, elkarren artean hartaldea berei ondoan. Eraz, ardia estalen iren lehen bio garoan, jaubera aroa, azuetan earen ituen ardien, eta aharien gaitzinean ernaliteenat euiei beguira hauderari. Baina estale berantiarra, Enean, eta azuen ernaldia aharoa aitzituen, earen eta guinen beranteo umea irela, labanena eta goiztiarra jaubena. Horetan guiona aberastuen noi ez den behalar eta ian ituen hartalde hainitz, nesato, eta mutil, amelu, eta asto. Baina guero aditu, ituen labanen zemen zolaza, erraten tela jaube aztu ditu gure aitaren agiren guia, eta haren alaz, bera eguinda jaun handi. ohartu eren labanen beguita artea etxela, haren aldera ez atxoez eren egun behala. Eta oroz, gainetik jauna ahari errani itzun, aite gure aitzinegoen lurrera, eta ure aidegora, eta ni ureuin ianen naiz. Igorri uen errauelen eta eldiaren bila, eta deitu ituen hartaldea galatzen ituen togira. Eta erran ioten ikusten dutuen aitaen beguita artea, ez dela ene aldera. Ez atxo, ez ere egun behala bainan, ene aitaren janoa iandaren eguin, eta erorre badaulue ene indarroroz, erbitzatu dudala uen aita. Baina uen aita enganatu nau, eta 10 aldiz kanbiatu duen esagia, eta bizitartean jainoak ez du gutzi niri bidegabe eguitera. Erran, ian badu bildotz nabarra, ianen dira uresari ardiguiek eguiten ituzten. Umen nabarra, beraldera, erranduenean, zuria hartu ditu saritzat, hartalde guie, ume zuria eguin dituzte, eta jainoa uen aitari kendu dio, ondasuna niri emateo. Ehen ernaldeo aroa etorri ondoan alatu ditut beguia eta ametzetan ikusi ditut urrixen gainera iraiten iren orotza, pintar natua eta nabarra irela. Eta jainoaren ainguerua, erran ian darot ametzetan jaur eta ni iardetziriot una non nahien. Erran darot ala atzu beguia eta ikusatzu gurrixen gainera ikaiten diren orotzu guia aso aranetaoa eta pintarratua ikusi dituten labane eguin darozuitzun guia. Ni naiz, betelgo jainoa, non garria ganotu baitxinduen eta niri botu eguin orai beraz, jailoi aite eta atera, lurruntari ure sorlekura itxuleo. Eta errauele eta lia iardetxi joten, ez ote dugu gure aitaren eteo honetan eta guenean ondarri ere, areo, eskote gaitu erakutsi, atze batzue behala esote gaitu saldu, eta gure balioa esote du jan. Baina jaino hartu ditu gure aitaren ona, eta eman darozuigu guri, eta gure semei eguzuitzu beraz jainoa uri manatu guia. Jau zutituen beraz, eta aurra eta emazte ameluen gainean, herriri goanen.
eta eraman ituen bere guia eta hartaldea, eta Mesopotamian jaba ikituen guia eguiten nuelari bere aita, iza hauen gana, anaango lurera. Ordu hartan Laban goanaren ardien mostera, eta Errauele ebatzi igituen bere aitaren jainordea. Eta Saobe etxioen gai gian, aitortu bere aitauin errebari iez joala. Nerez goan enean, bera bere hueneo, ituen guieuin eta ibaia, iragani galadeo, mendiari buruz igualari. Hirugarren egunean Laban jaui zun eguinaian enjaubei ez eguin nuela. Nere anaia Arturi jarraibi itzaioen azpiegunez eta atzeman nuen gala beho mendian. Eta metxetan ikusi, uen jainoa aina erraten baitzioen, beguirarete jaui deusere gogorri errateti. Eta jarrani jaube mendian, eratua uen bereola, eta Labane jarraibiri bere anaiuin atzemanuenean, are ere, bereola landatu uen mendi berean. Eta jaubiarran ioen ertao aditu are horrela izila eramateo, ene alaba, ezpataz bildu gatigua iruri. Ertauni jauin gabean nahi diandu giez eguin eta erran gabe, lagun inanak bozario santuz, eta atabala eta mani urrajoz. Ez nauzu gutxi eseme eta alabei musu baten ematera, oro bate behalare guindu eta orai segu. Enezua, biurra aldi haue gaizuia, baina ure aitaren jainoa, errandagot, atzo beguira aite jaubi gogoru egui minatzeti. Nasui gurea aideetara, goatea gutien inen eta ure gaitaren etera, leian, baina ertau ebatzi darozu idatzu eneia enoa. Jaube iardetxioen, jaubin gabean abiara inauena da ure alaba, gora eraman inaitzan beldurra. Baina nebaso garen darotasunaz, noren ere ezuetan atzemanen baitira ure zainoa, eta gura hila ian bedi gure anaien aitzinean bila aite eta ureri ere baitan atzemanen duen guia hau gorie erratean. Etxabien erraueleek ebatziak direla zaino ordea. Neraz, jauen eta liaren oletan eta nin esatuenetan sarturi Labane etxituen gaurkitu bainan errauelen olan sartuenean. Une alui gordeituen jainordea, ameru baten diauruinaren azpian, eta gainan jarrien Labane olaguia ikaren nuelari, eta deusik ez aurkitzen. Errauele, errandioen, ez beri samurrene, jauna, berorren aitzinean erenein suti banaiteue, emazteuiei etorri hori aiotena, guertatu aiten iri olain ganatu uen bilatzailearen harta. Orduan, suminduri jaube erran gioen larderia ereuin Labani oben edo ergaizuini eguini berotuare, ola gene ondoti. Eta ikartu ditu ere pusa guia erkausitu dugure eteon guietari minaite hemenenean haien, eta ureen aitzinean, eta eraba beate ure eta ene artean. Hortaotzat iatu nahi zogo ikurtez, ureuin ure ardia, eta hauna ez dira barret, egon ez ditut jan ure hartalde bagia. Eramana ez darotzut gerakutsi, eta alte guia neron ez dalen nuen ohorgoz galdu den guiaz ordaina beharen induen nigani. Egunaz, beroa gerretzen ninduen eta gabaz hotza hormatzen eta loa iesa abilan ene beguietari. Horrela erbitzatu, ia naitut ure etean, ogoi urtez, amalauez gure alabenat eta feiez ure hartaldenat ene saria ere ganbiatu dugu, 10 aldiz. Abraham ene aitaren jainoak eta izauen beldurra, lagundu espanindute biluz, gorriri behar bada, igorrio nindun jainoa ene atxea behari eta enezu eta lanari beguiratu diote. Eta atxo jaharri gehan darotzu. Labane iardetxi joen ene alaba eta semea eta ure hartaldea eta ikusten ditun guia enea dira erreguin deuetetene alabei eta ilo basoei. Ato beraz, eta batasun eguin deagunure, eta ene artean lekuotasunetan ian dadienat. Harta hojao behartu uenagi bat, eta suti eharri oroitenetan. Eta erran dioten berea anaiei ekarratzue harria, eta bilturi muno bat eguin duten, eta haren gainean januten. Laban egura deitu guen lekuaren munoa, eta jaube lekuotasuneo eta eine bere binaiao ariaren arabera.
eta Labanek erran uen mulo hau ianen da egunure eta ene artean leku eta horren gatidaitua, ian da galad erran nahi da lekuaren muloa. Jaino abegui abeagu eta eragau idea gure artean eine gure aldera eguin du egunean. Aldin atxea beri ematen badiote enea labei eta hauien gainera bere emazteri haren badu gure solas ez du leku bererik jainoa baieina beguira baitago. Eta jauri erran, ioen berrizuna, muno hau eta harri haure eta ene artean sutilandatu dudana. Leku ianen dira, muno hau diot, eta harria ian beitez leku baldini hau iragaiten badut ure ganau aldera edo iragaiten badu eneraitza burutan dulari. Abramen jainoa, eta Nahorren jainoa euien aitaren jainoa eraba, bea gure artean jaube beraz, eguin duen isa bere aitaren beldurraz. Eta bitima imolaturi deitu, ituen bere anaia aguie jan, eatenak jan ondoan gauie baratu irengan berean. Baina gabaz jaiuiriraban emusu emanioten bere seme alabei eta benediatu ituen guero itxuri enbelekuetara. Jau berere eguin nuen abiatu hain bideaz eta jainoaren gainguerua etorri itxaizona itxinera. Euri ikusi ituenean, erran uen gemendira, jainoaren hanpa eta deitu guen leku gura maanain erran nahi baita, hanpa. Eta bere aitzinean mandataria igorri dituen bere anaia esauri zeirreo lurrera edomen aurkinara. Eta Manu eguin nioten erraten diotelari uneletan minatu arete zaugene jaunari una erdioen zaug ure anaia arrotz behala iatu naiz. Labanen baitan eta kan egotu naiz orai arteo. Oditut, iria eta kastoa eta ardia eta mutila eta nesatoa eta egun igoren ditut mandataria ene jaunari graia aurki idealanat erorren aitzinean. Eta jauben dana bihurtuien mandatariak erraten utelari iatu gar esau ure anaia baitan, eta una, errezan, heldua itzula bidera lau egun guion euin. Jaugu, beldurtuen ainitz eta bere ialduran, eharrituen bimunotan bereuinuen jendear eta hartzaldear ardi iri, eta gamenu. Erraten uelari esau, heldu bala mulo batetara, eta ura jodean bereko helditua itzurio da. Eta jaube erran uen Abraham eneraitaren jainoa eta Isa eneraitaren jainoa jaunareina. Erran ian baitarota huitzu, aite gure lurrera eta ure sorlekura eta benediatu gaitut. Ez ditut merei, ure urrialen mentua, ez edare ure erbitzariagi, idui diun intasuna enemakillareuin iraganean dut jordaneo gur hori, eta gorai biuren naiz bimuloreuin. Itzurne hau ene ganaia esauren esuari eren ainitz, baina iz jaen lotza beldurrez, etorriri jodean, ama bere aurre euin. Errandian darotau benediatu nauda, eta ene ondorea usutu ditu laritxaso olerarra behala eta egin kondatua ianen direla beren oste handiagati. Eta gau gura, han lo eguin ondoan bere giatean, berei ituen emaitza bere anaia esaurenat. Berreun hau izogoi gaker berreun ardi eta ogoi gari. Ogoi eta mara menu urriz, beren umeuin berrogori behi eta ogoien ogoi gazto urriz, eta maraztoune. Eta ikorri ituen bere zeiez, hartalde bakota bere zeiei erraten diotelari oazte, ene aitzinean eta arte bat utzaue hartalde bateti behera. Eta manatu guen lehenbioa erraten joelari bidean aurkitzen baduenean aia esau, eta galde guiten badarotzu norena are edo, nora oai edo, norena dira eraguiten dioten aienda oie. Iarretzio diogu, gure erbitzari, jaubena emaitzetan, igoren diosa esau bere jaunari, bera ere, gure ondoti hildu da. Manu bera eman dioten bigarrenari, eta hirugarrenari, eta hartaldeen eraguile guiei erraten iotelarigiz berez minatu arete esaurie atzematen duenen. Eta erranen diogue, oraino zau, ure gerbitzaria ere, gure bideari jarrainitzen da, ioen, enaitzinean igoren ditudan emaitzez ez ditu dut ura, eta guero ikusio dut behar bada, beguitarte guinen darot. Emaitzagoan iren beraz, aitzinean, baina bera hanpetan gueldituen gau hartan.
Eta goi jainbi hartu, ituen bere bi emaztearetan beuien bi mesatoa bere amea seme uin eta iraran uen jaboeo gubia. Eta ituena oro iraganara iri. Bakarri gueldituen eta una guion bat areuin borroak ari ela goi arteo. Eta guiona ikusi uenean ein garait eaguela uitu dioen iztainar eta iartu itzaioen berea da. Eta erran dioen jaubi huts neaugoatea, en oraiotz goratua da, arguizorria iardetxi joen, etxaitututxio, non, enagun benediatzen. Une erran ioen erda ure hiena iardetxi joen jau. Eta un erran, ioen gaur goiti etzare deitu jau, baina bai Israeleren azalian bare jainoaren ontra gamatenaz, gueiago nausitu gare guionen ontra. Jaubek galdatu ioen errada huertu hiena iardetxi uen hartau duen hienaz, galde eta benediatu uenan berean. Eta jaube deitu Guen leku ura, panuel erraten nuelari, ikusi dut jainoa bekoz, bekor eta beguiratu duten edia. Eta iguzuia ateratu itzaioen panuel iraran eta berehala, baina hango batez maingu eguiten nuen. Aria, hortaz Israelen seme ez dute oraio eguna arteo jaten jaoben izterrean, iartuen naineti eren iztain gure guitu aian nire lortu baitzen. Guero, jauge beguia, aldatzen ituelari ikusiuen esau helduelareta, areuin lau guion eta liaren errauelen eta bi nesatuen, aurra bere irituen. Eta eharri ituen bi nesatua beren aurreuin aitzinean guero, liar eta bere aurra ondoti, eta errauel Josepeuina zuen buruan, eta berera itzina goani lurrera gurtu, eta adoratu guen azpialdiz, bere anaia hurbildu arteo. Esau bada, laster eguiten nuelari, harengana besaratu guen eta lepoa tinatzen dioelari, eta musu ematen abiatuen nigarrez. Eguia galatu eta ikusi ituen emaztemia, eta eguien aurra, eta erran guen nahi dute oie, ala gurea dira, iarde ziuen jainoa niri gure erditzariari, eman dituen umea dira. Eta hurbildurin ezatoa, eta euien aurra gurtu iren. Lia ere hurbilduren bere gaurreuin eta oro bat adoratu tenean, Josepek eta erraueleek adoratu gutena zueni. Eta esau erran uen dira bidean, atzeman ditudan mulo euien jaubegi ardetxin uen gaia kausinean, ene jaunaren aitzinean. Eta une erran, ioen anaia gontasuna zu badut hiru atzu gure aure. Eta jaube giardetxi ioen. Ez otoi ure beguietan gaia aurkitu badut enesuetari honez hau emaitza titi hori en ure beguitartea ikusi dut. Hala, nola ikusi, Gian banu, hainoarena aldegian abizuit. Eta honetz hauek karri darotzutan beneri ionea, jaino gororen emaile dena eman ian darotana esau anaiaren otoitzetara, neuez honetziri emaitza. Erran uen goain elkarre guein eta ianen naiz, gure bideo dagun. Eta jaube iardetzi, ioen badauiu, jauna baditu dala, aur xea agardia, eta behi arnaria, eneuin nekarazten baditut usua goi bilaraiz egun batean gile naizuita hartaldea. Ene jauna, goan beri bere erbitzariaen aitzian, eta ni jarrainio naiz remeui, haren urazari ikusiz ene aur tripien, ahala heldu arteo zeirrea, ene jaunaren dana. Esau iardetxi guen deneuin diren guionetari ure bideo lagunen bait bederen otuoi gueli beitez jaube erranioan. Ez da premiari, hau da, beharretan nahien gaua bakarra, hauzirea dan, jauna, beraia ure aitzinean. Esau itzulien beraz, egun berean, etorri bideaz, zirrera. Eta jau, etorrien sootera, eta han, ete bat, eta hogare guinit lekura deituen sooterran nahi daula. Eta iraganen salem, silimitarren iriareina baita, anango lurrean Mesopotamia Siriaoti bihurtu ondoan eta bere oitza eguinuen iriaren aldean. Eta egun bidotz, du erosiuen bere oleta obazterraren ati bat emorren semei eta emorren ziuemen aita. Eta han aldare bat eguini, haren gainean deie eguinioen Israelen jaino guiz azarrari.
badalina liaren alabari hilkien leku hartao emazteuien ikustera. Ikusi guenean, zioen emor ebearraren leku, hartao burua guiaren semea maitatu guen eta ebatzi eta arebin lo egurin nuen donelari gorareguiten ioelari. Eta bihotza josi itzaioen, ari, eta bere lauzen ez ditu guen haren goibeldura. Eta bere aita emorren ganagoani erran ioen honetz, diada honesata hori emaztetzat. Jaube hori aditu guenean semea anpoan ituelari aienden alatzen disiliko eldituren euie bihurtu artea. Eta emor ziuenen aita hilkielari jaube minatzea. Guna noan jauben semear heldu iren anpotik eta aditutenean, erkeen guertatu asarrean ditan eman iren erengaua, itxusia guertatuen Israelen eta jauben galaba boratzea gaua debeatua eguin elaotz. Emor beraz, minatu itzaieten, ziuen ene semea diotzez josida uen alabari emoue emaztetzat. Eta ezonez bat gaiteen igutzue uen alaba eta harra atxue gure alaba. Eguen egoitza gureuin lurrauen esuo da lan, hau esalerositan, ari aitezze eta lurragoa haue. Ziuen ere, erranioten dinaren aitari, eta ara anaiei graia aurki behatuen aitzinean eta erabauitzen duen guia emanen dut. Nera hau edotea eta emaitza galda eta gogo honez emanen ditu kaltatua indaue bakarri nesata hau emaztetxot. Zauben semee beren arrebari, eguina ian itzaioen boraren iziaz iardetxi ioten zibuemi eta bere aitari malurueria gogoan erabilatelai. Este hau eguinue galde guiten duena ez eta ere eman gure arreba, guionin gure goia, esten bati hori gaua ilegui estena eta txarra dela hotzu tartean. Baina, hortan batasun eguin de hauegu baldin eguin nahi barete gure bardin eta ingure bauitzen badira. Uen arteo guionui guia. Orduan, emanen ditugu eta hartu ogue guen alaba, eta gu gurea eta egonen gare, guein eta popul batianen gare. Baina ingure bauia espadue erian nahi hartu dugu gure alabar eta genbendikoanen gare. Ezaina hori ian enemorren eta haren zemezio hemen gogara. Eta guion gazte horre etzuen luatu non galdeguina etzuen bere alabetetzenen hainitzuen maiten esatra eta bera hainitz ikusiaren bere aitaren netean. Eta irio atera sarturi minatu iren populuari. Guion hauie bauetiarra dira eta nahi dute egon gure bintzal erositan, ari beitez lurruntan lan behate eratua eta barala. Eta languilez esaz da hartu horitu horien alaba emaztetzat eta horiei emanen diotote gurea. Gaua, bakar bat da. Hon handi hori guibelatzen duena, ingure bauitzen baditu, gure guionia jenda hori horren oitzaren arabera egoiteo. Horien ona hartaldea eta dituzten gurea ianen dira honetz diotxotegun hori bera, eta elkarrebine egoten garelari populu bakar bat eguinen dugu. Oroitz merera, etorri giren guionui guia ingure bauiri. Eta una non girugarren egunean sarrazuien oinara minenean, enean jauen bi seme Simeon eta Leviginaren anaia ausarbi sartu iren, irian, ezpate duin eta guien uri guia hili. Emor, eta ziuen oro bat hilituzten eramaten utelari dina beren arreba, ziuen meneteti. Hori ateratu irenean, jauen bere semea jaui iren, hilen gainera, eta iria xeutu guten bora eguinaren asperundetan. Euien ardi eta girik eta astoa harturi geteetan eta anpoetan iren gaua guia sauturi. Aur tipi ere eta emaztea gati eraman ituzten. Oiegoan eguin ituzten ondoan. Jaube erran dioten Simeoni eta Leviria saldutan herri nahuegetan lurruntan dauden ananear eta perearrei astiara iguguti gare ereuie bilduri elkarretara, eo naute sautuarian engaredi eta eneetea. Iardetzkuten nesatzar baten arara erabili behar, uten gure arreba. Izuit artean, jainoa minatu itzaioen, jaubi suti aite eta igan betelera, eta udean eta eguio aldare bat urean aia zauren, iezinoanean gaguertu itzaitzun jainoi. Oa, jaube bilduri bere eteo guiak erran nuen artiatzue,
uen artean diren jaino arrotza, garbi eguin aitezte eta sau atzue, uen sonioa. Jaiui aitezte eta ikan gaiten betelera, han aldare bat alatxa otxaten egun naitxean, enun nauen jainoari, eta ene bideo lagunian denari. Eman jotzaten beraz jaino arrotz zituzten guia, eta egoien beharrietan iren beharrietagoa eta are ere hori ituen, zioen goiriaren guibelean den tirrimin dondoaren azpian. Eta abiatu direnean, jainoaren lastura harritu, ituen inguru egietao jendea eta nior etzen ausartatu goailiarrei jarrailu itzera ondoti. Ja betorrien beraz luaraina baita, anango lurrean eta hien goitiz. Betel deitu abera eta bere populguia bereuin. Eta aran eguinuen aldare bat, eta deitu guen toiura jainoaren etea egan aguertu ian itzaioen jainoa, anaiaren iesi oanean. Muga berean, hil ianen degorak errebearen unidea eta eroria ianen betelgo ondoan, ariz baten azpian eta toiura deitua ianen nigar ariz. Bada, jainoa berriz ere aguertu ian itzaioen jaogi Mesopotamia, Siriaoti bihurtuz, Gueosti eta Benegiatu ian nuen. Erraten ioelari hemendia aitzina etzarek jaugo deitzuo, baina ure gina ianen da Israel eta ura deitu uen Israel. Eta errangian ioen, ni naiz jaino guiza alduna, bera eta popula gaite jendaia, eta jendauieta o populu agilkio dira. Ganei eta erreguea ateratu dira ure erraietari. Eta Abrahami eta Isaui eman ian diotedan lurra, eman endarotzuturi, eta gure ondoti dure ondoei. Eta goan engarengari. Eta jaube jainoan binatu ian, itzaioen lekuan goroitpeneo, harri bar landatu uen arloa bezainare guinir eta orioa isuriri. Pui ura deitzen uelari Betel. Handikoan ondoan etorri endu da, azpeneo efraterateo lurrera inetan errauen aur minetan helari. Ein erdiz jarri baitzen hildeo menean, eta emaguinak errandioen, ez ian beldurri eren hau ere seme batianen baitu. Baina bia baitzigo goina ez, eta jadani hil urran baitzen bere semea deitu guen benoni erran nahi baita. Ene oinao semea baina aita deitu guen Benjamin erran nahi dare zuineo semea. Hilen beraz, errauel eta hori aian efraterau bidean ura baita Beteleme. Eta zaube herri uen haren obiaren gainean, oroitpeneo izibu bat egungo eguna arteo dirauena. Handi hilkiriora jarri uen hartaldearen dorreaz, haindian. Aurkina hartan, aguelari erruben goanen eta nueguin nuen bere aitaren oaide balareuin, eta hori etzen den gutiena godea egotu bada jauben semea iren amami. Liaren semea erruben aharrena eta Simeon eta Levi eta Juda eta Isahar eta Gulon. Erraberen semea Zoset eta Benjamin. Errauelen nesato balaren semea dan eta Nektali. Liaren nesatok elparen semeara eta aser hori dira jauben, seme Mesopotamia Siriagan sortua. Jaube etorri egin guero, bere aita Isauen gana manbrera arbeo girira ina baita Hebron eta inetan arrotz egotu baitziren Abraham eta Isa. Eta Isauen deguna bete iren geun eta lau ogoi urtez. Eta adina ituri hilen eta hartuar eta egunez, betea batuen bere kopuluari eta Esau, eta jau bere seme hori ianuten. Hau dira zauren ondoa gura, bera, baita Edom. Esau hartu ian dituen emaztea anango alabetaria da, Elon etearraren alabar eta Olibamanaren alaba ina baitzen Zebeon emearraren alaba. Hartu uen basemate ere Ismaelen alaba, Nabaioten arreba. Ada erdian Elipa espasemat amatu en errauelez. Oribama amatuen Jeusez eta Ielonez, eta horrez hori dira ezarren semean ahango lurrean sortua. Da, Esaua hartu dituen bere emaztea eta semea eta alabak eta bere eteo,
jende guiar eta berear eta anango lurrean, ian ahalituena, eta goan en bere baitza batera, eta bere ien bere anaia jaubengani. Ehen gainitz aberatziren eta etxaizteuen elkarreuin egon beren ibilbide eta urra ere, ein jasan etxazuen hartalden, osteagatik. Eta esau eguinguen bere ogoitza zeirgomendian, ura, bera da, edon. Hau dira esau edomen aitaren ondoa zeirgomendian. Eta hau dira, are semeniena, elikoaz, esauren emazte aldaren semea, errauel ere, haren emazte bazematen semea. Eta Elipaen semea ian iren teman Omarzeko eta Gatam eta Enez. Oda, tanna en esauren zenek Elipaen oailea, ein erdi baitzen, amaleuez hori edirar esauren emazte adaren semea. Orai errauelen semea nat, eta ara sama eta mea hori edira esauren emazte bazematen semea. Hau iren esauren emazte golibamaren semea eina baitzenanaren alaba, eta hau Sebeonena, amatuen jeusez eta igelonez. Eta horez. Hau dira esauren semen burua guia esauren semearren etipaen semea. Eman aitzindaria, Omar aitzindaria, Seko aitzindaria, Enez aitzindaria. Orega aitzindaria, Gatam aitzindaria, Amale aitzindaria, hori edirar Elipaen semea edomen lurrean, eta Adaren semea. Eta hau dira esauren seme errauelen semea naat aitzindaria, ara, aitzindaria sama, aitzindaria mea, aitzindaria hori edira errauet ganiau aitzindaria edomen lurrean hoie bera esauren emazte bazematen semea. Eta hau dira esauren emazte olibamaren semea, Jeus aitzindaria, Ielon aitzindaria, ore aitzindaria, hori dira esauren emazte eta anaren alaba olibamaren ganiau aitzindaria. Hori dira esauren semea, eta hori eta aitzindaria, eta esau da, edom. Hau dira, zeir, orearraren semea, lurreo, egoiliarra, lotan sobal, Sebeon, ana. Dizon ezer eta dizan hori dira horrear, aitzindaria, zeirren semea edomen lurrean. Lotanen semea ian iren gori, eta eman eta tamen lotanen arreba. Eta gau Jesubalen semea, alban banate balseko eta unam. Eta hau Sebeonen semea aia eta ana gune aurkitu ituen urbeoa mortuan bere aita Sebeonen astoa alatzen ituelari. Eta ian, uen seme bat dizon eta alaba bat olibanoa. Eta hau Edizonen semea kandan ezeban jeteran eta lan. Eta hau ezerren semea balaan aban eta han. Bizane, ian, ituen bisemeus eta aram. Haurie gorrearren, aitzindaria lotan, aitzandaria sobal, aitzindaria Sebeon, aitzindaria anara aitzindaria. Dizon aitzindaria ezer aitzindaria dizan, aitzindaria hori edira horrearren, aitzindaria zeirgo lurrean manaturian dutena. Hau dira, erreguea edomen lurrean, erreguinatu direna, Israelen seme erregue bat hianuten baino lehen, nela behorren semea eta haren iria deitzenen dena ba. Oda, bela hilianen eta haren orde erreguinatuen Joba ara Bosragoaren semea. Eta Joba bilenean, haren orde erreguinatu ben Zrusan temantarren lurreoa. Hau ere, hiliunen orde, erreguinatuen Adad badaden semea, eina deseguin baitzuen Madian Moaben lurrean, eta haren iria deitzenen abit, Adad hilondoan. Haren orde erreguinatuen semna Mazreagoa. Hau ere, hiliunen lekuan erreguinatuen Saunerro ogoteo, Ibai aldeoa. Hori ere, hil eta erreinu ondoregoa, ian uen augorren seme balanane. Hau ere hiliunen orde erreguinatuen Adan, eta haren iriaren hiena enpau, eta haren emaztea deitzen den Metabel Matreden alaba, eta Matre en Meaben alaba. Hori dira, beraz esauren ganiau aitzindaria beren iraulguietan, lekuetan eta hienetan tan aitzindaria alba aitzindaria, jeteet aitzindaria. Olibama aitzindaria ela aitzindaria, Peñoan aitzindaria. Enez aitzindaria teman aitzindaria mazarra aitzindaria. Magdien aitzindaria Iram aitzindaria, hori dira. Eron ganiau aitzindaria haren manuon lurrean egona.
eta edo mesau da Irunearren aita. Doa jaube guinuen egoitza Kanan golurrean inetan arrotzi bili baitzen haren aita. Eta hauie dira, haren ondoen helaria Josepe 16 urtetan bere anai euin garatzen dituen hartaldea. Aurra helari oraino. Eta bere aitaren emazte balaren eta elparen semeuin eta bere aitaren baitan jarri guen bere anaiek aiztaueria, handi bat eguin utela. Israele bere semeguien gainetik maiteoen Joseperen bere are handiatu guen eta guinioen soineo garanatu bat. Baina anaiek ikusteaz, aita, bere semeguia baino maiteago huela, igindu duten, eta kari edoin gaua ez diui errangetze haueten. Uertatu ere bere anaiei kondatu giotela, ametxetau ikusari bat, hori ianen erra handiago baten aria. Erran ian dioten adi haue ikusi dudan ene ametsa. Uste nuen espal, lotxen ari guinela landa batean eta ene espalak jaibitzen behala, ela eta zuti guelditzen eta guen espale inguruan jarriri adoratzen utela ene espala. Iardetxiuten, haren anai gure erreguek ian behagote are, ala gure azpio janen gare amets eta solaz hori eta hogaria ian beraz, bekaizu eta erraundeitin. Bere amets bat ere, ikusi uen eta ura kondatzean, anaiei erran uen ametzetan ikusi dut, iduri, iguzria, irarguia eta ameagiar adoratzen dindutela. Hori bere gaitari, eta anaiei kondatu jotenean larderiatu uen bere aita eta kerran dioen erran nahi du. Amets horreni eta ure ama eta ure anaie adoratu ote gaitugu lurraren gainean. Ekaiz botan agozon berez bere anaia, baina aita beguiesten guen gaua miniatu gabetari. Eta haren anaia ziu hemen naudelari hartaldeen alatz. Israele erran ioen, ure anaie, ardia alaten dituzte ziu hemen ato igorrio aitut euietara iarde txiriune. Una non nahi nahi tarran joen noai, eta ikusagu eaguia ongoidroain ure anaierat, eta haien eta erakarrio daro zuiratzu berriaren iragaiten den ebrongo araneti igorriak jani, etorri ziu emera. Eta guion bateratzeman nuen bazterrez bazterra biala eta galdatu ioen. Ea erbiatzen nuen. Josepe iardetxi guen ene anaia bilatzen ditut, erakutztia dau non alatzen dituzten hartaldea. Eta guiona erran ioen, goan dira, tobiuntari, baina aditu ditut elkarri erraten goan dotainera Josep goan beraz bere anaien ondoti eta atzemaritu dotainen. Urrunera, hauier ikusi utenean, ura hurbildu baino lehen eguin uten, haren hileo gazmua. Eta elkarri erraten uten una non heldu den gure ametxe guilea. Atozte hildeagun eta arti urteguia har hortara eta erranen dugu basabere gaizto bate iretziru eta orduan ikurio du berenak baliatu aizuen bene ametsa. Baina errubene hori gadituri eguina alaz, han haren ateatzera, euien ezuetari eta erraten nuen. Ez dioela, bilakeen eta ez izurrodoli, baina arti haue, motuan den urtegui gortara, eta iduatzue, uen ezua garbi eta hola minioen Josep euien ezuetari atera, naiz eta ura bere aitari, iurea gati. Beraz, Joset heldugian enbeai laster bere ganaietara biluikuten bere soineor lue aranatuti. Eta artiui uten urteguia harrena, inea agortua baitzen. Eta jarri hau delari goguiaren jateo ikusi ituzten Ismaeldar bidaiariaretoren galateti, eta eunen abelua basamua, arrasina eta minera aramazitena eguitora. Zuda beraz erran ioten bere anaiei baliatu gai gure anaia ilazketa haren odolak gordetzeaz. Obeda zaleak Ismaeldarre ireta gure ezua, ez kutsatzea gure anaia da, eta gure araguia anaiar eroriren haren hitzetara. Eta ura urteguitia aterari iragaiten niren madiantar, tatunariei ogoi, iarrezotan saldu uten Ismaeldarrei genie eguitora eraman baitzuten, eta erruben itzulirik urteguira ez zuen hausitu aurra. Soineoa, urratu ituen eta benera anaieta, goani gerran dioten, aurra, ez da agueri eta norat eguinen dut ni. Gainan hartuten Josepen soineoak eta hiluten piztia baten odolean gorritu duten. Guiona igorri ituzten aitari ura eramatera, eta raitera hau aurkitu dugu ikusau ea den ure semearen soineoa ala ez. Baita, ea gutu guenean erran
uenen semearen soinua da, basabere gaizto bate jandu guran basabereak iretsi du Josep. Eta soinua urraturi jauni uen urdatza denbora handi zauendatzen uelari bere semea. Eta haren aurguia bilduri aitaren atzea bearen goatzea horetzuen goagaiuri nahi ian honetzi. Baina erran uenen semea hauendatzen dudalari jauntzio naiz, izerlura eta irauelari, beren ikarretan. Marian tarre saldu guten Josep Putifar faraonen eboi soldado eta ogurua guiari. Ordu berean, Juda bere anaien gani jautsiri irazbeitzenen guion odolantar baten gana aldaratuen. Eta han ikusiuen, zue deitzen denan anear guion baten alaba, eta emaztetzat harturi sartu en haren gana. Eta hau aurdun duen, eta erdi seme batez, eta deitu guen. Eta berriz aurdunduri honan deitu guen sortu itzaioen semea. Eta berriz ere, erdien girugarren batez, eina deitu baitzuen sala, hau sortu eta gueldituen aurre guiteti. Oda, Juda erbere seme arrenari arrara egioen emazte bat Tamar deitzenena. Eta Judaren seme garrenarian kengaizta guinba jaunaren aitzilean, eta jauna hilia nuen. Juda errandioen beraz, bere seme onani, saraitei ure anaiaren emaztea gana, eta bat aitei areuin ondorea eraguiteo ure anaiari. Une baitzauien bere anaiaren emaztea gana sartuz, etzitzaizola berari sortuo aurra aia isuren uen lurrera, bere anaiaren hieneo aurri sort etzadienat. Eta horrengatik goguen jauna eren gau astiagarri hauen egiten. Juda erranioen beraz, bere erreina, Tamarri haude aleargun ure aitaren getean gene seme zela, handidarien arteo beldurenen ura ere, hila adien bere anaia behala, Tamar goan eta egon bere aitaren etean. La asoegun iragan ondoan hilen zueren alaba Judaren emaztea, Juda deitorearen ondoan, goagailu harturi gaitenen bere ardi, mostaietara, tamnazera bere eta bere hartaldeo arainiraz odolantara. Tamarri berriak ekarri ioten bere aitaguinarre bat tamnazera igaitenela ardien motzaraztea. Bere alargun soineo utziri teristro hartu guen, eta jaunzura ganbiaturi jarrien Tamarren hau bide juntan zela, handitua elaotz eta etziotelaotz zenarat eman. Juda gure ikusian nuenean, usteian ouen nesaralduen bait, elaen bere beguita arteak ordea, aduan beturrez, eta eagutuaian edin. Eta urbilduri errandioen utz neu ure baitara, ez hauienen bere erreina uela une iardetzi ioen, ematen darotaunitaz baliatzeo. Erranioen igorrio darotzut. Pittia bat harta aldetari berriz ere, une erranioen sasanen dut. Unaiduna ematen badarotau bai bat, aguinduari gorri artean. Judak errandioen, ernaidu ematea, baitzat iardetzi guen ure erreztunea, eta esu muturreba, eta esu handadu haun makila beraz, bengo ui, alditi emazteniak jorra, huertatu en. Eta sutiturigoan, enguero utziriatu ian guen jaunzura jauni ituen alargu soineba. Lizuitartean, Juda igorri guen pittia godolanta arainare uin gui belerak, ean emazteuiari emanioen baia ainagura ez aurkituri. Galdeguin dioten, tuio guionei, non da bide juntan jarria, en emazteuia oro iardetsi duten, ez da leku hortan, iatu emagalduri. Bihurtuen Juda gana eta erranioen ez dut aurkitu, eta hango guion erran ere darota terez delatu irartan egundaino jarrigian esatzarri. Zuda erranguen atibea beretxat segurui gue urtia este haue guiar nik igorrituta guindu nuen pittia, eta ez du bera aurkitu. Baina una non iruri jabeteren buruan berria ekarri ioten Judari erraten iotelari, Tamarrure erreina guion nire guin erabilik ian da, eta agueri da. Haren sabela, noditzen ari dela, eta Juda erran, uen atera haue erretzeo. Erretzera. Aramatelari bidali uen bere aitaguinarre bat gana, erraten uelari iorra naiz, ainagani einaren abaitira. Hauie, eagut atzun orena diren erreztun hau esumutu reo eta makila. Zuda, baina eaguturi arran uen ni baino guenagoa dagren espaitut eman NSMS-lari guiareuin ere etzuen. Handi darak Tamar eagutu gueiago. Erditze homenean, aguertu ian enbiritia ituela sabelean, eta laurren egitean bate ateratu guen esuainetan emaguinan lotu baitzuen gorri bat erraten uelari. Hau, hilkio da leheni.
baina are bildu uen esua guin belerak eta be aurra ilkien eta emazteuia erranguen ertau gati gautzi datenara eta garia kortaz eman dioen diena parez. Boero ateratuen, haren anaia einaren esuan baitzen gorria eta deitu guena. Josep eramanaian, enbera seguitora eta arat ekarri duten Ismaeldaren esuetari erosiben putizarren jabaitzen faraonen ebaui armada uruaguia eta eguitarra. Eta jauna, areuineanen eta gau eguietan ongui, helenen eta egotenen bere nausiaren etean. Eta nausia arras ongui bauien jaunarela, areuin eta are eguiten ituen guia jaunar erabiria irela, haren esuan. Eta Josepek eaiak aurkituen bere nausiaren aitzinan, eta erbitzatzen duen detaiarria, ian igurien buru gobernatzen duen ziratua ian itzaioen, etea eta esuetara emana itzaizoen guia. Eta jauna Josepen gati benegiatu, uen eguitoarraren etea eta naiz irian naiz bazterretan handitu ituen haren ontasuna. Eta putizarri jaten, uen oguia, bai etzuen egutzen bada, Joseken aurpegui ederreba, eta gogaragarria beguira. Horren gatia aso egunen buruan, ete Andrea beguia artibi ituen Josepen gainera, eta erran ioen lo eguiu beneguin. Unera watzar hori etzuen honetxi, eta erran ioen una, non enen hausia, ene esuetara guia utzirik ez dau jarduen bereretean. Ez da deus ere ene esuo ez den niredo nirire eman, ez tarota ni utazlan da nina baitzare, haren emaztea nola bada, nire eguin deuek gaizui hori eta ene jainoaren aitzinean bekatu. Egun horoz, horrelau, solasez emazteui are bilatzen luen guion gaztea, eta hau txarueriari gukoan nagoen. Ba, egun batez Josep guertatuen etean sarera getar baiten eguitera leku hori gabe. Eta Andrea soñeo petrailetin noturi erran ioen, Lo eguioen eguin naparen esuetan utzirik Josepei ez eguinuen eta ateratuen anpora. Emazteuia ikusi uenean alapan bere esuetan eta erdeinatua ela. Deitu, ituen eteo guiona, eta erran ioten horra guion hebrear hori ekarri duteunat guri esarnio. Eguiteo sartu da, ene gana nitaz baliatu naiz eta ni goiruz hasi nahienean. Eta gene izuirituen uni utzi darote zuznaduan apaetaria ez eguindu anpora. bere intasunaren frogatzat, beraz, erakutsi ioen zenarrari etera bihurtu enean, atimiuen apa. Eta erran dioen erakarri dun gatibu, hebrearra sartu da nirana nitaz, irri eguin naiz. Eta oiuz aditu nauenean utzi du gatioitzen, nioen apa eta anpora ies eguindu. Horie adituri eta emaztearen soazen gainean sinetz bere guia nausia azarretuen bortizui. Eta Josep erran, uen erregu eren presonera hainen iren presonde guian eta angerziaen. Baina jauna Josepeu inianen eta harta zurri alduri graia eman ioen presonde guio burua guiaren aitzinean. Une zure eman iozan aineo ituen kresoner guia eta eguiten iren gaua guia Josepen manuti ioan. Eta burua guia oro haren ezura utzirietzuen deuseren ardurari, harenen jauna Josepe guinen eta haren eguinari guia bidatzen dituen. Hori hola eguin nirenean, guertatuen bi ebauri eguito erregoeren edaralea eta ogui emaia da mustatu utela beren nausia. Eta faraon eulen aldera, azarreturik. Igorri ituen soldado eta oitzindariaren presondegu irainetan baitzen Josep Erzia. Eta presondegu baina eharri gituen Josepen ezuetan eta gune erbitzatzen dituen denbora apur bat iradanen eta hauia indua hauden. Eta arau batez biegian uten amets bana einaren arguitena baitzi gobioten bakotari. Goian Jose teguien gana satuenean eta ilun ikusiri. Nidatu ituen erraten iotelari, uen beguita artea gertau dira egun hori baino iunago. Hauie iardetzi ioten amets batian dugu, eta ez da, nor haren aguitasuna emanen darouni Josepe erran ioten aguitasuna ezote da jainoa gainiagoa erradaue errikusiruen. Lehen bioa edaralen buruaguia kondatu ioen bederametxa ene aitxinean ikusten nuen mahatxondo bat. Einetan baitziren,
irurra aldasa emeui botearen ematen dutena, eta loren ondoti mahatza honen iren. Eta faraonen basoa ezuanen hartu ditut beraz, mahatza eta lehertu ditut ezuan naduan unira, eta eman diot faraoni. Josepe iarde txikioen, hau da, ametsaren arguipena irurraldasa dira. Heldu diren irurreguna. Einen ondoan faraon, oroituo baita, ure erbitzuaz eta bihurtu aitu ure leheneo, argura, eta emanen dio basoa ure eguin bidearen arabera. Aitzinean eguiten oiginduen behala. Bakarri oroit, aiten ita zorion duenean, eta urriari, ian neau faraoni, adiaraiz, ilkiaraz nean presondegu iunetari. Eren maulaz, alatua iatu bainaiz, hebrearren lurreti eta hobenik abezartua ian touiunetan. Hoi emaileen burua guia ikusiri umoi arguitu guela. Ametsa, erran guen eta nea ametz iatu dut irur sasui, irin banituela buruaren gainean. Eta sasui batean gorenena enean ekaren nituela okinan eguiten diren jateo orotari eta sorie jaten utela handi. Josepe iardetxi uen, hau da, ametsaren arguipena irur sasuia dira, irur egun orano. Einen ondoan faraonek endu baitarotzu burua eta dilindan eharrioaitu gurutze batetari eta ere erastine iriatu dituzte ure araguea. Handi hirugarren egunaren faraonen sorteguna barazari handi bat ematen iotelari, berezei guiei janaren arteti oroituren edarraleen burua guiaz eta ogui emaien aitzindariaz. Bata bihurtu guen bere lekura, aitzinia eman eonat basoa. Eta beria, abeti dilindan eharri uen asmatzailearen eguia froga adienat. Nizuitartean gaua guia ongui, igoazon edaraleen burua guiari baina naniuen bere argui emailea. Handi bi urteren buruan faraoneian guen amets bat usteuen zutiagoela ibai bazter batean. Eintari ateratzen baitxiren azpi behi ederra eta arraz guiena eta alatzen diren leku ainiratsuetan. Bere azpi ere ateratzen iren ibaiet itxusia iren eta me erroitua eta alatzen iren urre guian berean tobi berdatsuetan. Eta iretsi ituzten berea einen itura eta guientasuna ederrezarria baitziren faraon atzarriri. Lokartuen berriz. Eta ikusiuen bere amets bat azpiogui buru betea eta ederra ateratzen iren ondo batetari. Nere hain bere ogui buru ere meharra eta lana dura joa. Iresten dutela, lehen bioen edertasun guia faraon atzarriri bere pausuti. Eta goia eguinenean ialdura hartua igorri ian uen eguito asmatzaile guietara eta jabinzun orotara eta edakararairi kondatu ioten ametsan bainan etxen niora argui ehauen iura. Orduan, edaraleen burua guia noizbait oroituri erran uen aitoren dut ene gutxa. Erregu ezaburturi bere erbitzarien ontla manatu guen ni eta ogui emaien burua guiaren zia ian guineten soldadoen aitzindariaren presonde guian. Han bie gau batez, ian guinduen amets bana gueroa erakusten utena. Bainan, edrear guion dazte bat soldadoen aitzindari beharen zeila einari kontaturi gure ametsa. Enun guinduen guerta haria, ondoan frogatu guen guia enni bihurtu aliatu naiz, ene argura eta ene laguna gurutxeti dilindan eharria. Berehala erregueren manuz Josep ateratu uten presondeguiti eta hilea mozturi eta zauntzura aldaturi erakarri ioten faraoni. Une erran gioen, iaturitut, bi amets, da ni horra. Ez derbile arbidetzauen aditu dut ametsen gazmatzen, guiz jabilarela. Josepe iardetxi uen jainoani gabe faraoni erranen dioza berri ona. Faraonek kondatu uen beraz errikusi, ian uen usten nuen urreguian zuti nindagoela. Eta azpibei hainitz ederra eta guiena, ibaieti ateratzen irela, ainira obelarra alatentela. Eta una bere azpibei jarraitzen itzaizotela, hain itxusia
eta mea non egun daño eguito lurretan ez baitut ala hori ikusi. Eta hui lehen dio airetziri eta jani. Ez zuten, asea irela oiduriri bat ere ematen, baina bere mehetasun eta itxusitasun berean tontotua hauden atzarriri eta berriz loa harturi. Iatu dut, bere amets bat azpi ogui buru berreak eta emitzederra iltitzen iren ondo bakar batetai. Bere azpi ere meharra eta erredurazoa ateratzen iren ondo bakar batetari. Iretsi, uten lehen bioen edertasuna kondatu diotet, armetza asmatzaileei eta nior ez da agian arguitu duenei. Josete iardetxiguen erregueren, ametsa bat da jaino faraoner, guertatuo den erakutsi gio. Azpi beri ederra eta azpi ogun buru betea dira azpina zaila zugute eta bi ametsa indar behar doa. Azpi behimek eta kabartua ere emien ondotik handirena eta azpi ogul buru mehar eta ailere regarria joa dira kosetezo azti urte. Hori ebeteo dira kumelao aldietan. Una nasaia handizo azpi urte ateratu direla erguito lurguian. Emiei jarrainio bida, ere azpi urte gagortasunan bat eta oa, non aitzineo nasaia guia aganio baita egen gozetea, iretzio du lurra ono. Eta esazaren handia galdu du nasaiaren handia. Baina bigarren galdian ikusi ian dun ametsean gau aberari da raiolari erakusten dut segurtasun bat jainoaren gitza obratuo eta laster beteo dela. Orai beraz, erregue hauta bea guion ur eta anetxu bat eta earbea eguito lurraren buru. Une guionare arbetza aurkina guietan eta fruituen bosgarrenan nasaia zoazpi urte. Jabari, aiera dio ainetan bilbea bihite guietara, eta ogui guie herria ian beri faraonen esu eta beguiratu arigietan. Eta goititua ian bediet oreoa diren gozetezo azpiute eta raotzarren eta lurra ez dagien ian esazaz txautua. Hoseilu hori, ianen faraonen eta haren teoburua guien gogarao. Erregue, minatu gitzaioten jainoaren espirituaz betea den alao guion bak aurkiote deague. Erranioen beraz Josepi jainoa erakutsi ian darozu itxunaz, guerosti erranditun guia non kausi deuet baino urragori eta behala hori ere. Ianen are enetearen buru eta gure hau manuari gurtuo da. Populu guia erregue alkiaz baia naiz baino aitzeneago gianen. Eta faraone Josepi erran dioen berriz, una non eharria itudan eguito lurguio buruagui, Eta hartu uen bere esuo gerrestuna, eta eharri uen haren esuan eta jauni ioen ioari zozoin bat eta lepoa urezo gate batez inguratu. Eta iganara iuen bere bigarren orga lasterrera diratzailea oiu eguiten uelari oro belaunan lurrera emaneaten, haren aitzinean eta jauin eaten eguito lurguio buruagui eharria dela. Erran ioen ere Josepi erregueni naiz. Faraon gure manuaz landan ni horreguito lurguian ez duribitu ez bezori esangori. eta aldatu uenaren niena, eta eguito arazaitu uen munduo salbatzaia, eta emaztezate eman joen azeneten jo poizeo, abez Putifaren alaba, Josep ateraen beraz, eguito lurrea. Eta eguiztua aurkitzaguia inguratu bituen. Eta etorrien azpiurteen goria, eta usta espaletan, eharri irenean bilduarian iren eguito biteguietara. Eta fruitu eta gaindia bildua ianen hiri bakotera. Eta bihiaren nasaia hain ian enkandia non itxaso legarraren bardin eta neurriz goragoa baitzen. Bada gozetea etorri, baino lehen Josepi sortu itxaizan bitzeme ein eta zerdi baitzen. Azenet helioporizeo apez Putizarrena aba. Aharrena deitu uen manase Erraten guelari sainoa, ahan araidaro zuiten eneke guia, eta eneek aitaren etea. Bigarrena,
berriz teitu uen Efraim erraten uelari jainoa, bera araina uene behartasuneo lurrean. Eguiztoan, ian nire nasa jaso azpi urtea iragan eta Josete aitzineti erran, ituen azpi urteutxa getoren aldiren, eta mundu guian gozetean hau zituen, baina oguia bain eguito lurrean. Aresaz eguinik populua jateo galden zoiun eguin nuen faraonire erregue iarde txigioten. Oazte Josepen gana geta edo ingauare erran de hauen eguioe. Izoit artean, gozetea, handitzenen lurguian eta Josepe idebi, ituen horita guia eta guia salen nuen geguito arraien gozea, esaeturituen. eta herri galde guietari eguitara heldu irel jateo, erostea eta gabearen gaitxa ematxena. Ba, jaube nabadituri gateoa, Egiptoan salen irela, erranioten bere semei ertabo etxarete ernatzen. Aditu dut, oguia eguiton salen dela jautxa este eta erosaue, behar dena bi ahal gaiten eta gabeak iretz eskaitzan. Neaz Josepen amara naia eguitora jautxiren ogui erostera. Benjaminetean, iduiadian enjaure zein erran baitzioten arena nahiei ez dauioen bidean, erbaita astrugaitzu erta. Eguito lurrean sartu iren erostera, ioaen bere batzu egineen gozeteain anango lurrean. Eta Josepen eguito lurrean burua guir eta haren mandua gabe etxen oguia salen eta bere naia urturitxe izanean. Eagutu ituen eta gogoruiago binatzen itzaioaeten arrotz batzuei behala baldeguiten iotelari nondi heldu arete iardetxi uten anango lurreti bitzeo behar denaren erostera. Eta bizuitartean anaiak eagutzen ituelari euiet zuten eagutu. Eta oroituri bere orduz. Ian dituen ametzez erran dioten ikusuetari batzuen arete lurruntao alde minberenen ikustera, etorria. Hauia erran uten txauna, ez da hola hori, baina ure erbitzaria etorri dira, jateo erostera. Uia guion baten seme gare baueti arreldu gare eta ure erbitzarie ez dera bilate deusere gaiztori. Josepe iardetxi, ioten ez dagori lurun eta leku azartu gaben ikustera etorria arete. Eta hauri gure erbitzari, amabia naia gare aita baten ubea anan golurrean, zipiena gure aitare minda eta berea ez da urraren gainean. Josepe erran ioten, hori da nire erran dudana ikusuetaria arete. Oda, orai eguinen dutu ebilao, frogapena, ala, zalaon etxarete, hemen hilkio uen anaiat zipiena, etorri arteo. Igorra hueguetari bat, eta erakarbea ue ordean burdinetan egonen areteuen solasa eguiazoa edo gueurrezoa diren froga diteen artean, berela, ala, faraon, ikusuetaria arete. Beraz, eman ituen ainera irurregurez. Baina hirugarren egunean preso neguiti aterarairi erran lioten eguioe ni errana eta bio areteen badut jainoaren beldurra. Oetiarra ba arete guen anaia bat gueldi beri preso eta berea, oazte eta erosi duen oguia eramaue guen etetara. Eta erakardarotaue, uen anaia zipiena guen solasa, froga detzaueranak etaril etzaiztenat, are erran dela eguinuten. Eta bate bereari erran uten uen bidean sasaiten dugu, hau eren bekatu eguin baitugu, gure anaiaren baitan ikusten guinuelari, haren bihotzestura, erreo eitzen guintuelari. Ez dugu enundian horren gati atxeman gaitu, ordu gaitz une. Eta Erruben, egietari bate erraterioten ezoten arotzuen erran, ez de hauela bekatu eguin aurraren baitan, eta ez naue enunorra, non bilatuaren oraiaren odola. Bada, betzauiten Josepe aditzenuela, euien minaiaren arteotz, sona seguiten baitzuen euin. Eta aldaratu, enapur bat eta nigar eguinuen, eta bihurturi minatu itzaioten. Eta Simeon harturi eta reguien eitzinean lokarriz, amarraturi malaturioten. Bere azpio aitzindariei bete etzaten euinakua, goguiz eta bakodari bere dirua, ean eoten bere akuan, enira emani bideo jateoak eta horra eguinuten. Eta euie goan iren oguia asto gainetan aramazoiatela, eta bate akua ireuiri astoari galdarea emateo kostatuan dirua ikusi guenakuaren ahoan. Eta harrituri eta asaldaturi elkarri erran, uten erda jainoa eguiten daron hau.
Eta etorri iren beren aita jauen gana alango lurrera eta kondatu jozaten guertatu itzaizoten guia erraten uteari. Leku hartan jauna mineatu dian aiu bagolui eta uste iandu eguitoaren ikustaia guinena. Iardetxi diogu mauetiarra gare eta imarkurik ez dera bilagu. Amabia naia gure aita baten ganioa bat ez da bi berea gure aitareguin da. Anango lurrean. Are errandarou, hola frogatu dut, ea bauetiarra areten uena naia bat gutzaue, eneuin eta arkatzueguen etetau behartien jateoa eta goazte. Eta guen anaia, tipiena erakardarotaue jauindea dan etxaretela ikusuetaria eta preso den hau gui belerat. Arga alde hauenat eta handia itxina hilegu irian aiztenat nahi duenaren erostera. Horie, erran ondoan oguia ustean ineberua atzeman ituzten akuen zarean, eta batean laztua hau delari. Aita jau begerran nioten aurri gabe, eharri naue Josekila da, Simeon preso iduia eta Benjamin eramaten darotaue, gaitzorie goro erori dira enerainera. Errubene iardetxi gioen, enesemetari bia hil atzu hori, ez badarotzut gui belerat, ekaren gindau hori ezuetara, eta nin bihurtu daroztut, eta jaue joen. Enesemea ez da jautxio gueurin horren anaia hilda eta hori bakarri guelditu. Erari tarrerbait guarta, balauio, oazten touian, ene buru guritua, biozmin eugin obian sarranaio due. Izuit artean gozetea bortizui ezatzen uen anango lurra. Eta kituri eguitori ekarrigian ituzten jateoa jabe erranioten bezemei, biure tester eta eroskue jateo apur bat. Juda iardetzioen guionare, erran iandaru ineguiten darulari, ez due ene beguitartea ikusio, ez badue ueuin erakaren uen anaia, tipiena. Neraz nahi badu gori, gure uin bidali goan engare elkarreuin, eta erosio darotzugu behar duna. Baina nahi ez badu, ez gare goanenen guiona. Baiz, erran dugun behala garbiui nilatua hil dioelari ez due, ikusio erreguitartea guen anaian, zipiena gabe. Israel erranioten ene hori gaitzetan, jau izun neguin due bere anaia bat baduela. Eta iardetxi uten guiona galdatu dago. Zualdiza gure etoruio berria ea aita bi guinduen etz ea ba guinduen anaia bere bat eta gu iardetxi dio ubere iraldeen arabera. Nondizau inguinea guen erranen arula erakardarotaue guen anaia gueuin. Juda erran ioen oraino bere aitari gorau, aurra eneuingoan gaiten eta bial gaiten ez gaiten hilgu eta gure aur gaixoa. Ni hartu dut mutioa nirik aldadia dau, ez badut gui belerat, erakaren eta uri biuren ez badarotzut, gaiztogi, obendun dianen naiz, ure aldera egun eta bilan. Gui belamenduri, iatu, ez balitz hemen guinitazuen jalani bigarren aldio. Neraz, beren aita Israel erran dioten, hola premia bada eguriue nahi duena, arraue guen guietan lurreo fritu, oberenetari eta guionari geraman otzu ere maitza arrasinarezti ez doaz mirar mirra eta manda apur bat. Dirua ere eraman, haue leheneoan behalaubia, eta hauen aguetan hausitu duena eraman, haue guibelerat beldurrez eta utzeguini guertatu diauen gori. Eta harrak haue guen anaia ere, eta goazte guionaren gana. Ere zaino guiz botedetsua, berati eraguin deuelar eta pesua duan guen anaia eta benkamin hau biurbetza gueuin batean, ni alartean egonen naiz urz, behala aurri gabe. Hartu ituzten beraz, guionaren emaitza dirua lehen belaobia eta Benjamin jautzien eguitolak eta suti emaniren Josepen aitzinean. Une ikusi ituenean, eta Benjamin eguin banu. Eguin nioen berete hartatzaileari, erraten niolari, etean sarrara zuitzu guen hauie eta bitima gilatzu eta barazaria usenten egerditan eneuin jan behar dute. Gune manatua eguin nuen eta etera sarrara egituen guiona. Eta handi ituri elkarri derran, uten lehenago gure akuetan, gui belerat eraman dugun diruagati sarrara jagare, guerurra baliaraz,
deana gure gainean eta borraz atibu eraguin eta gure asto ez jabela dienat. Aria hortaz, eta gulonaren gana atela zera urbilduri. Minatu itzaizon otoiztena itugu jauna enun gaitzatxun txalani lehenago jautsi ian gure jateo erostera. Eue erosire ostatura goan garean irebi ian ditugu gurakua, eta dirua atzeman dugu akuen hauan orai gura pisu berean, bui bederak ekarri dugu. Eta bere diru bat ekaren dugu behar dugunaren erosteo ez da gure jauitatean norre harri duen gura gureakoetan. Baina une giarretzi dioten baue adela gueguinezian beldurri uen jainoa guen aitaren jainoa eman darozitzue. Aberastasuna uen akuetan niri eman darotauen digua, emanat daduat eta simean erakarri uen eguietara. Eta aretean, sarrarairi ekarri ioten ura eta hangoa galbitu ituzten eta baza eman ioten eguien astoi. Ebi emateo gituztena susenen dituzten Josepe gertitan sarredin artean. En aditua iren, han jan behar utela oguia. Josep sartuen beraz, bere etean eta ezuetan aduzaten erraitza esaini iozaten eta lurrean auspe zemania adoratu guten. Baina gune ez diui agurra, bihurturi galde eguin ioten erraten iotelari ongui da, uen aita, aharra ipatu darotaguena bida goraino. Iarde txiguten omui da gure aita, ure derbitzaria bida oraino eta gurtzuri adoratu guten. Josepe beguia alatzean ikusi uen Benjamin bere anaia, ama berageniaoa eta erran nuen hau da, aipatu darotauen anaia gazteura, eta guero erran guen jainoa horriaru jundian beui benezemea. Eta gazte eguinguen eren barnea gaindi egiten baitzioen bere anaiaren gainera eta nigarra jausten, itxaioen eta etxateo, lekuan sarturi nigar eguinguen. Eta berriz, beguita artea garbituri hilkien atibikuen bere burua eta erran ekarrazue oguia. Eta Ogui herriaian ondoan bereiri Josepenak eta bereiri anaienat eta bereiri batean xaten duten eguito arrenate. Jarri iren haren aitzinean aharrena bere premutasuna aguinen ioen behala eta gazteena bere adinaren arabera eta hainiz miresten diren. Hartu ituztenean, Josepen gani, ian ituzten atia eta tiri handiena erori itzaioen Benjaminiala non boraldiz ziten baitzuen eta edan eta azeiren Josepe uin. Bala, Josepe manu eguin nioen bere eteguionari erraten nioelari. Oguiz, atia bada, meteatzu hauien akuak eta bakotari dirua, earruteaku gainean. Baina gazteenaren akuaren zarean, ehar hau ene ilarrezo basoa eta oguiaren ateman duen dirua, eta hola eguinagian en. Eta goia etorrienean igorri ituzten beren asto hauin. Eta jadane iriti ateratua iren eta apur bat urrunagogoana. Orduan Josepe karrarairi bere eteguiona, erran ioen zuti aite, eta jarra jaio zuite guion horiei, eta atzeman ondoan erroute ertao gomuiarenat bihurtu due kaizia, ebatzi duen basoala, nausia erateo erabilen duen bea, eta hartan goidu asumu eguiten gauari tzarrena eguin due. Are eguin nuen manatua gehen behala, eta atzemani minatu itzaioten manuaren arabera. Hauie iarde txikuten ertao mino da, hola gure jauna gure erbitzari eguin barute behala, horren bereok itxuzueria. Aku buruetan aurkitu dugun dirua gui belerat ekarri duguan hango lurreti eta nola daiteue, ebatzi dugu laguren hausiaren eteti gure edo jarra. Ure erbitzarietari edoeinen baitan, hausitu baita bilatzen duna eta aina ila, ian beri eta gu, ianen gare uren hausiaren gatigu. Une erran dioten eguin bediuen hitzaren arabera, einaren baitan hausitu baita eta aina ian bedien negatibu bere agarbi ianen arete. Beraz, berehala, akua lurrera jautsiri bakota bere aideu iuen. Bete guionak, handienetia siritzitien eraino ekartu ituen, eta basoa aurkitu uen Benjaminenakoan.
Orduan hau ies soinioa, urraturik eta astoa berriz, hartaturi Irira itzuli diren. Eta Juda bere anaiebil lehen hori sartuen Josepengana, eta guie bardin artibi ituztenaren aitzinean beren burua lurrera. Une erran dioten, ertau nahian dueko laudana, eguinala, ez tauiue asmatxeo jauritatean ez du ala pareri. Juda erran joen, herriardetzio dugu, ene jaunari edo erranen dugu, edo erraitzauia deauegu, guenuri jainoa, atzemandu ure erbitzarien gaiztaueria guna non garenguiak enezaunaren gatibu, gu, eta ainainaren akuan aurkitu baita basoa. Josepe iardetzioen urrun nigani, hola hori, eguinen baitut basoa ebatzi duena, berarian bedien negatibu, baina ue, oazte librorik uen aitaren kana. Uela, Juda urbiago goani, erran, ioen lotxari gabe otoizten aitut. Enezauna gure herritzaria sola zeguin aldean gure beharrira. Eta ez betzaizo samurrure mutilari gen faraonen ondoti garegu. Ene txauna lehenei galdeguin diote ure erbitzariei badue, aita edo anaia bat. Eta gu, iarretzi dugu gure jaunari badugu aita bat harra, eta anaia aztekto bat arean sortua joena, einaren ama beragania anaia gila baita gura bakarra da. Bere amaren ganiagoa, eta aita situidu maite. Eta erran diote, ure erbitzariei erakardarotaue eta enereguia eharrio ditut haren gainean. Gu gene jauna jardetzi darotzu aurra ez de haue, utz bere eta enutzbaldea aita hil daiteue. Eta erran diote, ure erbitzariei guen anaia tipiena ez bada, uogin heldu ez due, gueiago ikusirenen beguit artea. Eraz igan garenean gure, erbitxari gure aita gana kondatu dio zagu gure jauna erran guia. Eta gure aita iardetxian du, bi uraitezte eta guri eros bi apur bat. Bu, erran, ian diego. Goan, ez gaitezue gure anaia tipiena jausten bada, gure guin emanen gare bideari berela, ez gaitezue ausarta eguitok burua guiaren beguietara hauerera. Horrik iardetzi dio aita badaulue, ene emaztea bi seme mandaro zuidala. Bat hilkian eta erran garotaue basabere bat eiretzi du, eta ez da horregin joan agueri. Hau ere eramaten badue, eta bidean gerbait guertatzen baio atxeabetan jautsara jo dugue, ene buru uritua obira. Agueren banaiz beraz, ure erbitzari denene aitaren aizinera eta gaurra ez balin bada, han. Eta ikusten badu hori, ez dela ureuin hilen da eta ure mutilegi gorrio dute garen buru guritua atxeabetan obira. Lehenago gian benediure gateibu, ni egin agartu baitut, aurra ene fedearen gain eta itxeman baitut diodalari, gui belerak biuren espadut gaiztobik ene aitaren alderat, obendun dianen naiz egun eta bian. Beraz mutioaren ordegu eltitu naiz, ure gatibu, ene nausiaren erbitzuan, eta mutioari gan beti berean aieuin. En ez naitegue biurra aurra gabe, ene aitaren gana beldurrez, eta ene aita lehertu duen elaitzaren leku guertan adien. Josep etxe hauen lueago bora bere burua beguira agoen jende muluaren aitzinean horren ati, manatuen guia ateraiteen anborat elkarre bila agutpenean atzeri ni hor guerta etxe dinat. Eta nigar marraza bate guinuen eguito arreg eta faraonen, eta guia aditu utena. Eta erranioten bere anaiei Josek naiz niene gaita bira goraino anaia lastura gaitza jori gaineoten, iardetz. Baina unegotasun egin erran ioten urbil, hau izuidater eta ondora urbildu itxaizonean erran ioten, nin naiz Josekuen anaia eguitora saldu ian duena. Etzaitez zela, eta ez gehuiue gogorri duriaren saldu naguen, herri hauietara enue salbatera igorri nau jainoa huen aitzinean eguitora. Bi urte badituen gosetea, abiatua dela lurrean eta guelditzen dira. Oraino borz urte einetan lurrain lantuo baitarez, etare guzari bildu. Eta jainoa aitzinetik igorri nau, begurira,
aiteztenat lurraren gainean, eta jateoa bitzeo, ian ahalde hauenat. Ez zuen sedeti baina jainoaren aiti igorria iatu naizunat eta are guin nau faraonen aita behala horren eteo nauzi eta eguito lurguio buru hauei. Nastre guio ere taigan aizten aita gana eta roe hau gaztiatzen daratzu ure seme Josepe jainoar eguin nau eguito lurguio jaun jautsaite enegana ez beha urua. Eta egoitzare guinen du jezengo lurrean, eta ianen arene aldean, eta gure semea, eta gure semen semea gure ardia, eta aberea, eta ditun gaua guia. Eta han aioa itut galetza dieratu eta ureretea, eta dituzun guia. Unaguen beguie, eta Benjamin, enea nahiaren beguie ikusten duterenea oz minon natzaitzuela. Eaman gaue ene aitari eneos beguiaren eta eguitan ikusi ditutzuen ororen berria igui daizte eta erakarda arotaure ene gara. Eta bere anaia Benjamini lepoti bezarak lotu enean nigar eguin nuen eta hau ere, orobat nigarrez hauen lepoti loturi. Eta Josepe musu eman, ioten bere anaia guiei, eta bakotaren gainean nigare guinuen guero, ausartatu itzaizon solas ematera. Eta jauineianen eta aro handitan barraiatu duten erregueren gortean Josepen anaia etorri dira, eta faraon postuen eta haren eteguia ere bai. Eta erran ioen, Josepi manu eguin eotela bere anaiei erranez argaratzu euen astoa eta goaztean hango lurrera. Eta han diagatzu euen aita eta ereoa eta gatozten ikana eta ni emanen dago zuitzuet. Eguito onguia lurra laduan gogo obeneti aia ian nadiezenat. Mana ote ere, ardetzaten orga eguito lurreti beren aurren eta emazteen ekareo eta erroutear hau eguen. Aita eta eguioe lehen bai lehen etorera. Etxauela, oen pusuetari utz deusere eren eguito gontasun guia guena baitira. Eta gi Israelen seme egui uten manatuak gian itzaioetena Josepe eman iotzaten orga faraonen manuaren arabera eta bidego jateoa. Manatu guen ere, bakotari, eman iotzoten bira soineo bainan Benjamini eman iozan, 300 iarre zoborz, soineo ederrenen euin. Nere hainberen iru eta soineo igorri ituen bere aitari amarastore bina guito ontasunetari eramaten utena eta berne hainbere asto urrisebin bideo bila eta auguia aramazitena. Igorri ituen beraz, bere anaia eta abiatzean erran ioten etzaiteztela samur bidean. Eguitoti gani etorri iren anahango lurrera bere gaita jaubendana. Eta berri eman ioten, erraten utelari Josep are semea bida, eta ura berara eguito lur guio burua gui hori gaditu uenean jabelo dorpe batetari atxaren balitz behala, etxioten bizitartean zinezeri ematen. Haui aitzitik kondatzen ioten, nola eta nola engaua. Baina ikusi ituenean, orga eta Josepe igorri osurien guia bihurtu itzaioan bere tentua. Eta erran uenene seme Josep bi bada, oraino basuidut goanen naiz, eta ikusio dut, hil nadien, baino lehen. Eta Israel abiaturi ituen guieuin etorrien ineo putzura eta han bitimaili bere aita izauen jainoari. Enunuen gura ikustenez, gauaz deitzen uela eta erraiten ioela jau giardetzi joen guna non nahien. Kainoa erran dioen, ni naiz ure aitaren jaino guiz azarra, ezian beldurri jautz aite eguitora eren, han eharriren baitzaitut jendaui handi baten buru. Ni arrat jautxio naiz, ureuin eta ni gui belderatera karrien aitut, handi Josepen ezue erzio ere darozuitzute beguia. Jau, jaini, Beraz, ineo puzuti eta seme eramaluten aurrerin eta beren, emazteruin faraone igorri tuen orguetan guio naharraren ekareo. Anango lurrean, ituen pusa guioin eta eguitora etorrien bere ondorego guiarebin. Seme eta ilobazo alaba eta ondo guia elkarreuin. Haute dira Israelen semeniena eguitoan sartu irena bere eta bere aurra aharrena de Ruben.
Erruenen semea Eno eta Talu eta Efron eta Arni. Simeonen semea Jamuel eta Jamin eta Og eta Jauin eta Soar eta Saulan Anearraren semea. Leviren semea Gerson eta At eta Merai. Judaren semea eta Onan eta Sela eta Pares eta Arabainan, eta Onan Giliren, Anaan bolurrean, Pares izortu semea iren, Efron eta Amun. Izarren semea Tola eta Pugua, eta Job eta Senon. Agulonen semea Saren eta Enon eta Jaelel. Horie dira, Liaren semea Mesopotamia, Siriaoan Ian ituena, bere alaba dinareoin seme eta alaba gorotara ogorik eta amairur ituen. Gaden, semea Zepion eta Aguir eta Suni eta Esegon eta Eri eta Alodi eta Areli. Azerren semea, Janne eta Jesua, eta Jesui eta Beria Zara ere geuien arreba, Beriaren semea Eber eta Meluiel. Horie dira, Enparen semea, Labane, Liari eman ian dioenarena, Arengani, Amasei, Aulorie gian ituen jaube. Errauel bere emaztea ganiao, semea Sosete eta Arengani. Eta eguito lurrean Josep izortu ian itzaizon semea Heliopoliseo apes putizarren alaba, Aseneten gani ian ituena, Manaser eta Efraim. Engaminen semea Bela eta Beor eta Bel eta Gerar eta Nazman eta Eui eta Erros eta Mopin eta Opin eta Are. Horie dira errauele jaubi eman ian diozuien, aurra horrotara, Amalau. Hanen semea Uzim. Neftaliren semea Jaziel eta Guni eta Jefer eta Salem. Horie dira, Balaren semea Labane bere alaba, erraueli eman inenarena, Arengani aspi horie ian ituen jaube. Jaube bin eguitoan sartu iren guia, eta haren belaunetik ilkia iren. Haren semeen emaztea gabe 66. Eta Josepen semea eguito lurrean sortu itzaizoena, bia jauen eteo guia eguitoan sartu direna ian iren 70. Bada, jaube bore aitzinean, Juda igorrioen Josepi berria eraman eon eta etorrarienak haren bidera jezen herrira. Jau, aran heldu ian enean, Josepe aldia bere gorga lasterrari ikustarturik iganen bere aitaren bidera leku berera eta ikusteare guinura jaui itxaioen leporar eta bezara adualari negar eguinuen. Eta aita erran ioen Josetik gaueroz hien naiz boi eren ikus baitut, ure beguitartea, eta bidi uzten baitzaitut. Eta Josek binatu itzaioten bere anaiei, eta bere aitaren eteo guriei, ianen naiz, eta berria emanin diot faraoni, eta erranen ene anaia eta ene aitaren eteoa, anango lurrean direna, etorri dira enerana. Eta dira, ardia naie, eta hartaldea zen, aritzen dira, bereuin erakarri dituzte beren ardi eta hiri eta ian, ahal dituzten guia, eta deitu haitu zenean, eta erranen darotzuenean erda, uen lana. Iardetzio diogue, ure erbitzari gare, araina aurreti, orai, arteo gu, eta gure aitzineoa. Hori, erroge guen egoitza, eguina alde hauenak jejengo lurrean eren eguituar egin baitituztera ardia naie guia. Josep goani, beraz faraonen gaitzinera berria emanioen erraten nibelari. Ene gaita eta anaia beren ardi, eta idireta dituzten guioin anango lurreti, etorri dira, eta gunak non guelditzen diren, jefengo lurrean. Nere anaietari ere, borsa guerra eragituen erregueren aitzinera. Une galdeguin ioten erlandue, iardetziuten gure erbitzu ardi anaia garegu eta gure aitzineoa. Gidaietan, etorri gare gure lurretara eren gozetea, bortizten ari delautz anango lurrean belarri, ez baitar hartaldeenat eta galdatzen dugu, mana de haun gure erbitzalia egon diten jefengo lurrean. Horrengati erregue Josepi erranioen ure aita, eta gure anaia etorri dira gure gana, aitzinean dugu, eguito lurra goro tuilio benean, eguinaraz ote egoitza eta emote jefengo lurra egutzen badu horien artean guionan esturi badela, ehar gatzu, ene hartalden buruo. Guero, Josepe zarrara iuen bere aita erregueren gana, eta herrioen haren aitzinean, jaube menediatu guen gura. Eta erregue galdeguinioen eradinekaren dute,
uredi itxego urte. Jarretzioen ene erromeriao eguna dira 150 urtera burra eta tarra. Eta ez dira heldu gian ene arbasoe beren erromerian iragan dituztenetara. Eta erregue benediaturi anpora keilki gen. Josepe beraz, beraita eta nahiei ireman joten eguitu antoiri hobenean erramezez olurra faraun emanaturian uen behala. Eta azten ituen eguie, eta bere aitaren ete guia bakotari jateoa emanez. Ehen goguia, mundu guian ez ezen gozetea sautzen ari uen lurra gueieni, eguitoa eta nan herria. Ogui zaletik Josepe mildu guen leku ebieta odiru guia eta ekarri guen erregueren kutara. Eta dirua, eoslei esaseguin iotenean, eguito guiak etorrien Josepen gana joelari igu oguia erta gure aitzinean, hilen han gure diru esasez. Unei jarretzi ioten, ekarratzue guen aberea eta euien trujateo emanen darotzuek dirurik ezpadue. Ekarri dituztenean, eman gion zuiten jateoa, behen aldi ardi iri eta astoetan tru eta haienda tuai ituen urte hartan. Et horri irain bigarren urtean ere, eta errangioten ez diogu gure jaunari gordeo dirua, esaseguini haiende oro bat esaseguin darutela, etxare jabingare gure gorputxaz eta lurraz landan deuser ere ez dugula. Ertago beraz zilen gare ure degurien aitzinean gu eta gure lurra ure arian engare eros gaitzatzu erregueren erbitzu, eta digutzu aia beldurrez eta nekalea hilurra. Mortu bilala dien. Josepe erosi, uen beraz, eguito lurguia bat bedera bere bazterra salen ituela otz Josetearen gandiz eta faraona guinuen jaben urrez. Eta zende guiez, eguitoaren buru bateo edarrietari bere buru muguetaraino. Apeen lurraz landan erregueuiei emanaian itzaioetenaz erabauien jateoa ematen itzaioeten herrio bite guietari eta hola etziren beren ontasunen salera behartu haien. Josepe erran ioten beraz, populuei una ikusten duen behala, faraonuen buruen eta hauen lurraren jabe da arratzue aia eta erainatzue landa. Fruitu haian ahalde hauenat, erregueri borzgarrena emanen dioe gainerao laua uzten darozuitzuet, aitaue eta hauen eteoen eta aurren azteo. Hauie iardetzikuten ure esuetan da, gure bila bakarri gure jauna, beguitartez ikus behuitza eta gogoti erbitzatu dugu erregue. Orduti oraidino eguito guio lurrean, erreguenat beresten da borzgarrena, eta hori eguina da leguetan behala, lekat apes lurra eina olago horretik garbi utxia ian baitzen. Israele beraz ian nuen bere egoitza eguiton erran nahi baita jezengo lurrean, eta ianen hartaz jabek eta hainitz beratu eta populatuen. Eta han bilan den 17 urtez, eta haren bitze horregun guierigan iren 150 eta 7 urtetara. Eta ikusteare uin urbilen gari itzaioela eriotzeo eguna deitu uen bere seme Josek eta erranioen gaia aurkiturian baduture aitzinean ehar gau uresua ene izterraren gainean eta eguirau urrialpen eta gintzasunez aguinak ez naula eguitone oio. Baina lo eguinen dudala ene arraso eurin eta eramanen daula luruntari eta herrio aitzineoen. Ogian Josepe giardetzi joen eguinen dutu banatua. Eta jaube erranioen, beraz, ineguidau niri Josepe ineguini Israelitxuriren buruita aldera eta jainoa gadoratu guen. Horie, hola iragan ondoan Josepi ekarri gioten berria aita eri uela gune bere bizemea Manase eta Efrain Arturi bideari emanen. Guiona harrari gerran dioten una Josep, ure semea, non heldu den ure gana jaoba sarturioean jarrien. Eta Josepi sartuenean erran ioen jainu guiz, alduna aguertu ait nuan eina baita, anango lurrean eta benediatu nau. Eta errandian darot, beratu eta populatu gaitut, eta eharrio aitut, jendaia asoren buru, eta lurrau gemanen darotzut uri, eta gure ondoan utaria hoi behin betio goamenetan. Leaz,
ure bi semea eguito lurruntan sortu baizuitzuna, ni gure ganar etorri baino lehen enea ian endira Efrain eta Manase erruen eta Simeon behala ene egieneo ekarriak ian endira. Baina horien ondotien enditun berea urea ianen dira, eta beren anaien ianetan daitua ianen dira beren ianetan. En Mesopotamiati heldu ninelari bidearen beraren gainean, hilian itzaitan garruel anango lurrean, eta uda astea, en eta Efratan txaren ninen, eta ere hori nuen Efratao bide bazterrean eina beregienez Beteleme deitzen baita. Han bateuin, haren semea ikusiri Josepi erran dioen, nor dira, haui. Iardetziuen ene aurra dira jainoa leku unetan eman ian darozidana, erran joen enerana urbilara zuitzu bere diadetzarat. En Israelen beguia alambrotuaien bere adin handiarati eta etxe hauen ikusgar biui eta reuie urbilara iri bere gana musu emani eta besaraturi. Erran gioen bere semeari, ez naiz ure beguitarteaz ian gabetua, beralde jainoar erakutsi, ian daro zuiture gumea. Josepe, euia daratu ondoan, bere aitaren besoetari auspez lurrean jarriri adoran emanen. Eta eharri uen Efrain bere zuinean, oi baita Israelen ezuerrean, eta Manase bere ezuerrean edo aitaren ezuinean eta bia ondora urbilerai ioi zuien. Israele ezu ezuinare eraturi, eharri guen Efrain ganaia gazteenaren buruaren gainean, eta ezua gurutzatuz ezuerra eharri guen Manase sorez zaharrena enuen buruaren gainean. Eta jaube Josepen semea, beneliatu ituen eta erran jainoa inuen aitzinean ibili baitira enea aita, Abraham eta Isa jainoa ina ai, baina guene gaurreti orai dioan. Ainguerua gaitz orotari beguiratu nauena benedia betza aurra guie, eta deitua eian bedia huien gainera, ene hiena eta ene gaita, Abraham eta Isauen hiena ere bai, eta ostea, bera beitez lurraren gainean. Baina Josepe ikusiri bere aita, ezuina eharri guela, Efraimen buruaren gainean gaitzitu itzaioen eta aitaren ezua harturi eguinuenaren goititzera, Efraimen buruaren gaineti eta Manaseren buruaren gainera eramatera. Eta aitari erran nioen, ez da hola behar aitaeren, hau baita, aharrena, eharrau ezuinagunen guru gainea, baina jaube etzuen nahi gian, eta erran uen badauiten zenea, badauit hau ere populuen buruan dianen da, eta populatu da, baina nanaiak aztena, hau, baino handiago ianen da, eta gunen ondoregoa beratu da, jendauietan. Eta orduan benediatu ituen ioelari, utan benediatu agianen da, Israel eta erranen da jainoa, eguin deaula Efraini behalar eta Manaseri behalar eta jarri uen Efrain Manaseren aitxinean. Eta erran ioen Joset, bere semeari una, non hien nahien eta jainoa janen da uruin eta bihurtuen aituzteuen aiten lurrera. Ematen daro txutuean nahi, baina gueiago espatareuin eta ene balastareuin amorearren gainean irabai dudan antasuna. Oda jaube deitu, ituen bere semea, eta erranioten bila itezte oraitik erran dehauetan ergaitzuen guertatua zuen egunetan.
Gil aitezte eta adiaue jauben semea adiaue Israel uen aita. Erruben ene semea harrena ene indarra eta ene atxabearen astapena lehena bea ginen ene emaitzetan gandiena manamenduan. Isurian are ura behala, etzare beratu eren igan haren ure aitaren oera, eta leloitu baitu haren etzauna. Simeon eta Levi anaia gaiztago eriazo guargunia. Horien sedearean, ez bedizaren anima ez eta horien bikuan ian geneostea eren beren azarrean, hil baitute kuiona, eta beren naitara eragotzi arrazia. Madariatua, hoien azarrea eren iraunduen, eta horien gaitzidura eren ianden gogorra, atitu ditut jauro baitan eta barraiatu Israelen. Juda laudaturen aituzte ure anaie, ure esua, ianena ure getzaien buruen gainean gurtu aizuitzu ure aitaren zenea. Juda iduridu leoinaren umearen semea giran are harrapatu. Iaren gainera pausatzean, etzan are leoina iduri eta leoin urrisa iduri nor gura atzar. Ez da kenduo judagani errekuen makia ez eta buruaguia haren benauneti etordadien arteoi gorria ian behar dena. Eta gura, ian endaken daien iguri ulitza. Ere astomea lotu du, matz ondoari, eta hoi ene semea asto urrisa haien arirarroan garbitu du bere soineoa eta matzaren odolean bere apa. Arnoa baino ederragoa dia haren beguia eta ora esnea baino uriagoa. Aburore egoitza eguinen du, itxaz eguian eta unien bara lekuan Sidoneraino eratzen delari. Izar asto azarra iduri getxanen da, bere muguen artean. Ikusi du desalzua, ona dela eta lurra bionden hobeenak eta bere soinaina jautsi du bizara eramatero eta eguinda erra palatzaile. Dan eguiatu du bere populua, ala nola etere bere leinuar Israelen. Dan ian bedizuguea bidean erazta bidesan aldiari, atza aziuio dioena irailea guri belera erordadienat. Ni gaunara, ugani iburi hurio dutene salvagarria. Kad armaturik guduatu da, bere aitzin aldera, eta gui beleratere armatuo da. Azerren oguia, ogui goria eta go emanen diote gerreguei. Neftali oren itxuria eta itxari edertasun emaile. Josek enesemea beratuz dioa eta beguio gederra baitan mesate, laster eguin dute arraziranera. Baina izter beguie suminduran zarrarai dute eta lizar eman diote, eta bekaizu ekarri arma ezuetara harturi. Baina azarrean jarri da haren malastar eta garen besoeta eta ezueta orokarria urratua, ian dira jauben jaino boteretsuaren ezu zandiatera da araina Israelgo harria. Ure aitaren jainoa ianen da ure lagunaia
eta guiz ahalduna benediatu aitu eruo, benedionez gaineti bereo leo, benedionez azpiti bularretao eta sabeleo benedionez. Ure aitaren benedionea, azarragoa dira, haren aitena, baino betitia muno gainen leia, etorri arteo beguin beitez, Josepen buruaren gainean, eta naharetarraren buru gainean, bere ganaien artean. Benjamin otso harraparia goian janendu atzeman duena, eta arratzean partitu odituari kendu pusa. Horie oro dira, Israelgo amabi leinoen burua, horrela minatu, itxaioten bere naita eta benediatu dituen, batrederari agoioen benedionez, eta manu eguinioten joelari, ehorz neauen eneraiteuine frondetearraren landan deniloa bikunean. Mamreri beguira dagonean, Anango lurrean geina erosi baitzuen landareuin, Abrahame efronet gerrari gobi baten jateo. Han eori ituzten ura, eta Sara haren emaztea, han eoria, ian da isa bere emazte errebearebin eta han eharria da goldia ere. Eta akabaturi manamendua inetaz, bere semeak arguitzen baitzituen hango abildu dituen oe gainean eta hilen eta bere populuari batua ianen. Hori ikusteareuin Jose kiaui, en bere aitaren beguite artera, nirarrez eta musua. Bere erbitzo, miriuei manatu ioten aita, alzamuztareoten. Nerrogoi egun eman ituzte, manu horren betetzen en hori enilen balsamustatzeo oitza, eta eguiktoa jau deitoratu egirurogoi eta 10 egunez. Deitoreo epetit lekora Josek minatuen faraonen geteoi, graia aurkitu badutuen aitzinean mina izte faraonen beharrietara. Eren ene aita, ineraguin narotadan ioelariuna non jen nahien georiona uan ango lurrean enetzat eguinien dudan ogian iranen naiz beraz, eta regoio duten eraita eta bihurturen naizuero. Eta faraone erran dioen iran aite, eta ineguindun behala eor zau ure aita. Joser iraitean faraonen, etieo aharra oro eta guito lurreo, lore handieneo guiagoan iren, areuin. Josepen etea ere, bai, bere anaieuin bainan, ez aurra argia eta aberea inautzi baitzituzten jefengo lurrean. Hauan ere bairen orka lasterra eta aldizoa eta eguinen oste bat tipia etzena. Eta etorri giren ataldeo larrainera eina Jordanez. Beraldean baita han irotzen eguiten deitore handi eta mineuin eman ituzten azpiegun. Hori ikusirian hango. Lurreo egoiar erranguten hori deitore handia dute, eguiktoar eta horren gatitoi ura deitua, ianen eguikto deitoreteku. Jauen seme eguiluten beraz, manatu aian itzaioten behala. Eta ura eramani anango lurrera erori duten iloa, bikunean eina, Abrahame erosia baitzen landadeuin efronetearrari mambre beguian, hobi baten iateo.
Eta Josep bihurtuen eguitora bere anaioin eta lagun guiebin aita hori onban. Jau hil eta Josepen anaia beldurtu iren eta elkarri erraten uten oroik balitzasan duen bidegabeaz eta bihur balea gu eguin diogun gaizuik guia. Eta gaztiatu ioten, erraten utelari gure aita hil aitzinean manatu darou. Erran detzautzunaren, itzaui otoizten aituta antz dauriun, ure anaiek gure gainean erabili dituzten gaiztaueria, gaizui eta malurueria, gu ere kotoizten aitu gutzadueria, hori barka deoten, ure aitaren jainoaren erbitzariei hori adituri Josepen irare guinuen. Eta anaiare torri gitzaizon eta auspez lurrean emani adorazen utelari erran dioten ure erbitzariakare. Unei arde txioten, ez ian beldurri jainoaren nahiari gogor eguinote de hauegue. Enetxat asmu geiztotan inabilaten bainan hori. Jainoa onera bihurtu giandu, ene gorratxeo orai ikusten duen behalar eta aso populuren salbatxeotzat. Ez ian beldurri ni aio aituztet, eta huen aurra ere, bai, eta gogo eman dioten, eta minatu itzaioten, ez diu iretaen etasun euin. Eta eguitoan egonian, enbera itaren eteo guieuik eta bi dianen 110 urte. Eta ikusi, ituen Efaimen semeak, 3. belauneraino Amaraseren seme maguirren gaurra ere sortu iren, Josepen aloan. Horie, guertatu ondoan, minatu enbere anaiei, ni hil eta jainoa ikustera etorri baitzue, eta herria hautari iganara jo aituzte arrami, izauide eta jaubigin eguinez aguindu dioten lurrera. Eta hain eraguin irarran dioten ondoan jainoa ikustera, etorri baitzue, ene eurra leku hauietari, ueuin eramaitzue. Hilian den bere 1000 eta 10 urte beteri eta banzamustaturi geharria ian engilkutan eguiton.